Andreo, Garratxaldeon, ongi etorri Bizkaiko hiriburuan gara, Bilbon. Bilbok eman dio aurten itzuliari hasiera eta aurreneko etapak hementsi izango da amaiera, 162 kilometroko saioarekin ekintzaio aurtengo ekitaldiari 55garrena. Bilbok badu alako lotura estu bat itzuliarekin eta ziklismoarekin, bereziki Bilbotik abiatu zen Euskal Herriko itzulia 1924an, orduan abuztuan egiten zen Euskal Herriko itzulia, edo egin zen aurreneko ekitaldia. Bilbo izan zen. Irtera mantzion hiria, gero Donostia eta Gasteiz kateatu zituen aurreneko ekitaldiark. Gaurkoa Bilbotik hasi da, larunbata bitartean izango da goi mailako ziklismo Euskal Herriko errepideetan, 151 laguneko pelotoia, 6 etapa egiteko, ibilbide goraberatsua, ibilbidearen xehetasunak aipatuko ditugu, denbora izango dugu eta ezer baino lehen, hemen aldamenean izaten dudan lagun agurtuko dut, Xabier Garratxaldeon, ongi etorri. Eskerrik asko Garratxaldeon, Fermin. Ederra dago eta eskatzen hasita ez dut uste hobea eskatuko genukenik. Eta harritzeko gainera Euskal Herriko itzulia hain eguraldi onarekin izatea. Eta horrela xe usten dion, iragarpenak ala dio, astea polita izango dugula. Hori alde daukagu eta alde izango dute, errepidean jada kilometro batzuk lehian daramatzaten gizonek, etapa ordu bat eta laurdenetan abiatu da, pelotoi horretan Euskaldunak 13 dira, saikapen nagusiari begira, Mikel Nieve izan liteke, saikapen nagusian horrezko postu baten atzetik lehian ibil daitekena, gainerakoek, seguruenik egin beharrekoak beste batzuen meseetan egin beharko dituztelako, eta partaideen artean aipatu behar da, zerrendaburu mundu guztiaren hautan Nairo Quintana ageri dela, pronostiko guztietan denek izen bera aipatzen dute. Nairo Quintana kolombiarraren orain 2 urteko irabazi zuena. Iazko irabazi zuena espaita hemen, Alberto Contador Madrildarrak aurten ez du itzulia egingo. Alberto Contador egiaz, Ordizian etapa irabazi eta mailota jantzi ondoren ez zuen aste osoan erantzi. 3. irabazi zuen Alberto Contadorrek Euskal Herriko itzulia iaz. Eta Alberto Contadorrek urrengo lasterketa Italiako giroa izango du. Contadorrek orain atxen hartzeko asmoa du. Esan bezala hemen, Usabiaga, hemen ditugunen artean Quintana da zerrenda buru. Hemen dira iaz Contadorren aldamenean podiumen izan ziren Michal Kiakowski eta Pero Frantziarra ere. Eta hemen dira baita Molema, hemen da Joaquin Rodríguez, hemen da Van Garderen. Eta izango da beste bakarren bat, aipatu ez dugun bakarren bat, gero azken unean ustekabean hor lehian azalduko zaiguna. Behar bada Simon Espilak berare ondo ibil daiteke, baina nik uste dut eman beharreko izen guztiak eman dituzula, izan ere erreferentzia nagusia irabazi ala ez Nairo Quintana izango da. Alde batetik bera daukan pedal kolpeagatik, duen ibilbideagatik, dituen helburuengatik eta Movistar taldeak onuntzek harri duen taldeagatik. Taldea bere inguruan egituratuta dago, aurreko astean gainera 2 etapa ikuskatzen izan ziren, segurazki 2 etapa garrantzitsuenak arraterekin batera, hau da, azkeneko 3 baitira horretan salkapen nagusi erabakitzeko erabakigarrienak, eta ura ikusteak eta bar erakusten du, Nairo Quintanak bere burua ere sinistua dukala favorito nagusi gisa, eta irabaziala ez, lasterketaren nondik norakoa berak eta Movistarrek markatuko dute. Nairo Quintanak etxeko 5 lagun izango ditu, 5 euskaldun izango ditu taldean, Castro Viejo, hor dira Izagirre anaiak, hor da Beñat Intxausti eta hor da Igor Anton. Eta Igor Anton entzak gaur egun berezia izango da, 162 kilometroko etapa ari dira egiten, irtera Bilbon izan du etapa, gelmuga hemen izango du, eta etapako zailtasunik aipagarrienak Morga eta Gangurengo igoerak dira, Ganguren bitan igo behar dute, Ganguren eta nahiago baduzue, Bibero, 2. mailako mendatea, aurreneko pasaera 55 kilometroa izango dute, eta azkeneko igoeratik helmugara 13 besterik ez dituzi izango. Esan bezala gaur egun berezi izango da Igor Antonentzat, oroitzapena berritzeko eguna, egia esan Igor Antonen kirol ibilbidean izan den egunik handiena, hementxe izan baitzen, Ganguren eta Bilbo kateatu zituen egun hartan hain zuzen Usabiaga. Oilo epurdia jartzeko moduko etapa burutu zuen egun hartan, Igor Antonek ez ezik Euskaltel Euskadi taldeak izan ere, hasiera batean iesaldia sortu baitzen, eta iesaldia hartan ere oso garrantzitsu izan zen, berarekin batera beste taldekide bat izatea, ordekan lana fundamentuz egin baitzuen eta gero nola ez, errematea, bera jarri zuen hain ondo ezagutzen duen eta umetatik gora eta bera ibilitako bere jaioterriko inguruetan, Galdako Auztarrak,
sekulako erakustaldi eman zuen, Ganguren engora ies egin eta hemen Bilbon mundua txaloka zuela eta bera ia negar malkotan garaipena lortuta. Orain oso bestelako eginkizunak ditu, lehen esan dugu, Movistar taldeak Nairo Quintanaren inguruan mendatetan ondo biltzen den txirrindulari sorta ekarri duela, eta biztan da, Igor Anton berare, ez orduan eta bere garairik onenetariko pedal kolpearekin ez dago, orain taldearentzat egin beharko du lan, baina hori uste dut borondatez eta modu honean egin lezakela txirrindulari bizkaitarrak, eta hori gainera segurazki lehendabiziko egun honetatik erakutsiko du Movistar taldeak. Orain iesaldia sortuta dago, itzuli txikietako lehendabiziko egunean beti izaten dira zalantzak, ea zezenari adarretatik nork helduko, beti ere favorituak 3-4 izaten baldin badira, beti besteren bizkar uzten da lanik txarrena, lanik zikinena eta beltzena, baina kasu honetan uste dut favorito bakarra ez, baina favorito nagusia Nairo Quintana dela kontutan hartuta, Movistar taldeak uste dut, egoera zailtzen denean edo korapiloak sortzen direnean, berak hartuko duela korapilo hoiek askatzeko ardura, eta horregatik uste dut Igor Antone berak eta bere taldekideek itzuli honetan lehendabiziko egunetik, lehendabiziko kilometro hauetatik egin beharko dutela lan, lasterketaren nondik norakoa, eurei gehien komeni zaien bidetik eramateko. Bentsari gareko ikusten Movistar, Nairo Quintana kolombiarrarekin orain bi urteko ekitaldi irabazi zuen. Nairo Quintanak geroztik, Frantziako Turrean bigarren postua lortu zuen, iaz Italiako Giro irabazi zuen. Nairo Quintana aurten berriz ere Frantziako Turrean izango da, sasoi politean da, bete-betean ezpada ere, sasoiaz aitzakiarik ez du jarri abiatu horreko egun hauetan. Nairo Quintanak eta bere taldea beharreko babes guztia eskaintzeko prest da. Trek eta Movistar garaipen ez ondo osatua da, 13 garaipen ditorten jada Movistarrek, eta lasterketa buruan 3 gizon dira. Gernikara bidean itzuliko aurreneko etapa hau, lasterketa buruan 3. kilometro ezkeroztik. Cofidis Türgi gaztearekin da, 20 urteko frantziarra da, Antoni Türgi. Bulgak du Lotok eta Caja Rural erregeak Omar Fraile. Gernikako inguruetan lasterketa burua, Omar Fraile santurtziarra da, bizkaitarra, inguru hauek ondo ezagutzen dituen mutila Omar Fraile. Inu nabarmendu izan baldin bada, profesionaletara pasaren ezkeroztik, Euskal Herriko itzulian nabarmendu da. Horren 2 urteko ekitaldian, Quintanak irabazi zuen ekitaldian egin zuzen, hor duzue. Lasterketa buruan dugun 3kotea, errenta politarekin, 4 minutu terdi une honetan, esan behar dizuegu, 8 minutu inguruko tarteari izan duela 3kote honek. Hasi eta kilometro gutxira, 17. kilometroan lortu du. Orain arteko alderik handiena Omar Fraile santurtziarra, iaz, ez zein hain ondo ibili, iaz iesaldi bakarra rapatu zuen Euskal Herriko itzulian. Aurtengo 3. itzulia du Omar Frailek, eta Caja Rural eta Cofidis, gora ezagun, talde gonbidatuak direla. Iesaldian sartu diren 3 taldetatik 2 gonbidapen txartelari esker ari diramen parte hartzen. Golturreko lasterketa izanik, Golturreko 17ak bertan dira, eta talde gonbidatuak Caja Rural erregea eta Cofidis dira, biak lasterketa buruan ordezkatuta ditugu. Bulgak, Loto Jumboko herberetarra, Bulgak garaipenik ez du profesionaletan, 2 giro ditu bukatuta, eta hemen ez da zalantzarik usabiaga horreneko egunetik espero genuen bezala, eta eurek esaten aritu diren bezala, hitza betez hemen dira, Movistarreko gizonak, aurreneko egunetan beti izaten da, jarrikote dira, ez zote dira, zeinek hartukote du burua ez hauek esan dute, itzulea biatu horretik behin baina goiagotan, itzulea irabazera gatoz Quintanarekin, eta erantzunkizuna hartzeko pres gaude, eta horretan txe, ageri zaizkigu, hor duzue, Gorka Izagirre. Orain egin duzun aipamen horren adibidea topatzeko gainera, ez dugu urrutira joan berri. Orain dela gutxi eman dugu zuzenean Kataluniako bolta, eta lehendabiziko egunean, bai Paterski, bai Bart de Klerk eta bai Pierre Roland iesaldian sartu eta pelotoiak pentsa nolako utzikeria izan zuen, 9 minututik gorako aldea izan zuten, eta gero helmugan 2 minutu eta 40koa. Eta hura zergatik gertatu zen, neurri batean favorito garbirik etzegoen, edo zeuden favoritoek ez zioten
zezenari adarretatik behar bezala heldu nahi izan. Utzikeri izan zuten, erantzunkizunik ez zuten hartu, baina hori Euskal Herriko itzuli honetan aurten behintzat ez da gertatu eta ez gertatzeko gainera arrazoi bat dago. Nairo Quintana bakarra ez, baino favorito nagusia eta batez ere referentzia bera dela. Irabaziko du, edo ez du irabaziko, baina uste dut favorito izan eta nortasuna duen txirrindulari eta talde baten eginkizuna dela, lasterketaren nondi norakoa berari gehien komenitzaion bidetik eramatea. Eta hori xarri da erakusten Movistar taldea lehen da biziko pedal golpe. 151 laguneko pelotoia abiatu da Bilbotik, Hemeretzi talde denera. Eta sailkapen nagusirako aipatu ditugu zein diren gizonik egokienak, zein diren itzulietan nabarmentzen diren gizonak, baina sailkapen nagusitik bakarrik ez da bizi lasterketa, etapa historiak ere badira hemen, eta gaurko etapa maierarako uste dut gizona proposak bat baino gehiago badirela Usabiaga, aipaitzagun, ez dakigu Gangurengo bigarren igoera hori nola egingo duten, horren baitan dago askoren aukera Bilboko helmuga honetan, zerrendan aipatzen hasita Ben Swift daukago aipatu beharra, iaz Markinan irabazitzen Ben Swiftek, iaz Markinako lortu horretik, Kopi Bartali astean etapa bat irabazita zen, eta aurten ere gauza bera egin du Ben Swiftek, Kopi Bartali etapa irabazi eta Euskal Herriko itzulira etorri. Mattheusek iaz Gasteizeko etapa irabazi zuen, hirugarren urtez, lortu zen iaz Gasteizko etapa Orikak Irinetxek, hemen da baita Mersman, Etix Quick Stepeko gizona, Fabio Felino ere hemen da, gizona azkarrak ala, Filip ere hemen da, esan bezala ez dakigu ordea, zenbateko taldea izango den Gangurengo bigarren igoera horretan, zen olako erritmotan egingo den azken igoera hori, horren baitan baitago dena, Bilboko helmuga honetako garaipena aldaporren baitan dago. Hori da, gizon azkarren baitan biharko etapa egon daiteke. Beraien baitan edo beraien taldeen baitan. Baina gaur uste dut, eskalatzaileek eta sailkapen nagusiaren helburu duten txirrindulariek ere zer esan handia dutela eta haien baitan gehiago dagoela aipatu dituzun gizon azkar horien baitan baino. Hau da, izugarrizko zalaparta edo aztarrika izaten baldin bada, bigarren mailako Ganguren mendatea bada nahikoa txirrindulari batzuk, azkarrak izan daitezken txirrindulari batzuk atzeratzeko. Baina ikusi egin beharko da, zen nolako mugimenduarekin, nolako abiadurarekin igotzen den. Zein mugitzen den, nola mugitzen den, eta zenbaterainoko borondatea dagoen lehendabiziko egunetik tropela erabat hautsi edo birrintzeko. Lasai antzean igotzen baldin badira, nik uste dut aipatu dituzun gizon horiek askotan erakutsi izan dutela, bigarren mailako mendateak ondo pasa eta gero txirrindulari egokiak direla errematatzeko. Hori lehen urtean, Ben Swiftekin Euskal Herriko itzulian ikusi genuen. Isua bera pasatako egunean, Markinan etapa garaipena lortu zuen. Zer esan behar dugu Mattheusi buruz? Lehen urtean Gasteizen bakarrik ez, lehen urtean Italiako giroan, bigarren mailako mendate batean Monte Cassinon berak lortu zuen garaipena, Cadel Evans eta eskalatzaile honak eta sailkapen nagusiak lehiatu izan dituzten gizonak inguruan zituela. Mersmanek ere talde txiki askoak, mendatekin bakandutako talde txikietan garaipenak lortu izan ditu. Beraz, oso bizi igotz espaldin bada uste dut horiek aurren izango direla. Izugarri azkar igotzen baldin badute, segurazki taldea txikiago izango dira. Edozen moduz nik uste dut, bitxigoro era, 15-25 bat lagun behintzat, ikusi genitzazkela hemen Bilboko helmuga. 4 kilometroko errenta buruaren zat, 3 gizon lasterketa buruan, peloti buruan Igor Anton ari da lanean, eguraldi zoragarria daukagu, ez sinistekoa. Euskal Herriko itzulia jokoan izanik horrelakoa izan dira. Gehiagotan ere, baina gehienetan bestelakoa egokitu zaigu eta gaurko hau zoragarria dago. Trekeko gizonak ere erne, Trek Molemarekin da, Molema Euskal Herriko itzulian podiuma egindako gizona da Herberetarrak Samuelek irabazi zuen urtean oinatin, tapatu zuen podiuma. Trekek hemen du bestalde Arredondo ere, Kolombiak ikia, igotzaile polita, ondo dabilen mutila da, eta zaunaztu, maiztu ere, hemen da. Eta pixkanaka gora egiten ari da gaina oso bildarra. Euskal Herriko itzulia ez zaio inoiz bere gorputzaldirik onenean egokitu, eta hemen dauden mendate mota hau gainera ez da bere ezaugarrietara ondoen ezkontzen den ibilbide mota. Bera arnasa luzekoa da, bera batez ere Frantziako turreko gizona da, han lortu ditu sekulako balentriak, 2 aldiz
5. postuan sailkatu eta aurreneko 10 barruan ibiltzea, talde buru izatea, ez da hauntzaren gauerdiko ez duela gero, baina hemen uste sasoi honetan ez da hain ondo ibiltzen eta mendateak ere askoz ere esplosiboagoak dira. Eta Aimar Zubeldia arnasa luzekoa da, baina biztan da, bai inguruaren ezaguerak eta taldean duen hortasuna, duen eskarmentuak, taldearentzako txirrendulari garrantzitsu bihurtzen duela eta biztan da Molemarentzat eta Arredondorentzat zer behar izan ezkero bintzat Aimar Zubeldiaren jakituria hor izango dela. Aimar Zubeldia 38 urte beteta da, pilaren hasierako da, pilaren batekoa da Aimar Zubeldia eta Aimar Zubeldiaren hilabetean uztaila eta guztuela. Frantziako turriko gizona da Aimar Zubeldia, azken hamarkada honetan Euskal Herriak izan duen ordezkaririk onena da Aimar Zubeldia eta Frantziako turra bukatu eta gero, klasikoa, bere buruaren berri ematen asmatu izan du azken urteotan Aimarrek. Iaz, 8. amaitu zen turra eta Donostiako klasikoan aurreneko 10etan sartu zen. Hemen da lasterketa burua Omar Fraile 2013ko ekitaldian egin baino gehiagotan ikusi genuen ondo giro gaiztoarekin alde egin da Omar Fraile. Horren diusteko itzulia izan ere harrigarria izan zen Caja Rural erregearentzat, batetik Omar Fraile, bestetik Amets Txurroka, Ametsek Mendia eta Tarteko Elmugak irabazi dituen Quintanak irabaztako urtean, bestalde Omar Frailek iesaldi bakarra harrapatu zuen eta Tarteko Elmugetako saria lortu zuen iesaldiari esker. Eta hor, aipamen bat egin nahiko nuke, Fermin. Horrelako iesaldietan askotan aipatzen da, bai zortea izan dugu edo ez dugu zorterik izan. Zorteak bere garrantzi izaten du horrelako iesaldietan eta eginkizunetan, baina guztia ez da zorte kontu izaten. Askotan zortea, beraien helburuak lortzen zituzten txirrendularien aitzekia edo tapakia bihurtzen baitira. Eta nik uste dut, zintzo esan behar dela eta Omar Fraile berak onartuko du, orain dela 2 urte zuen gorputzaldi eta pedalkolpea, lehen urtean izan zuena baino, eskotero hobea izan zena. Urtea bere izan zen, orain 2 urtekoa berarentzat hobea, eta lehen urtean alako beheraldi bat edo izan zuen bere bilakaera zertxobait eten da gelditu zen, eta horregatik ez zuen hainbeste nabarmentzeko aukerarik izan Omar Fraile. Baina urten denboraldi hasieratik iesaldietan eta eginkizun horretan ondo murgilduta dabil, lasterketa batean baino gehiagotan ikusi dugu modu horretan, eta horregatik uste dut gaur ere iesaldian sartze hori ez dela soilik zorte kontu izan, baizik eta Caja Rural erregea, seguros etxeko mutilaren lana fundamentuzko izaten ari da eta hortxe dauka gaurko iesaldian, eguneko iesaldian sartuta bere saria. Pelotuaren atzealdean Toni Galopan ikusi dugu eta kontuan hartu beharko izan da. Toni Galopan, Paris-Nizan handia eginda dauten Toni Galopan, Donostiako klasiko irabazteko izana, urtean etapa, Maillot Horia, egia esan Toni Galopanek arrakasta eta porrota biak sarri uztartu ditu Frantziako turrean etapa irabazi eta Maillota jantzu zuenean biharmunean pot egin zuen eta hauten Paris-Nizan bazirudien joldetzeko kronoigueran zaikaten nagusia perimetroa izango zuela, baina pot egin zuen errojupekoan horrako gora berak baditu. Hemen Gorka Izagirre eneetan zaharrena, Gorka klasiko nirori eta eskiko lepauztailean minak dut arretiratu zen, hau txirik ez du, txiki mandon bait izan zuen. Osatzen den astea behar bezala egiteko Igor Anton, Galdakostarra, goratu hemen irabaztakoa dela Igor Anton, Bilboko helmuga honetan, Espainiako bueltako 19. etapa irabazitzen Igor Antonek. Geroztik irabazi dela Igor Anton. Igor Anton geroztik morroi lan eta murgilduta ari gara ikusten. Eta gaur abiatu horretik esan diagu, gaur Igor gaur horitzapena berritzeko aukera izango duzu, alere, mutu jantzi beharren zara, eta bai. Garbizeukan. Zertarako torri den Euskal Herriko itzulira, Quintana zelako izan bat alden izan da, eta harritzekoa, eta gustora, lanerako denean, gustora. Bai, nik uste dut Igor Antonek txirrendularizaren lori ezagutu duela, eta lori hori neurri handi batean hemen Bilbon ezagutu zuen gainera, esan genezake iaia sapaia hemen txeko zuela, baina gerora belzgune asko ezagutu ditu eta uste dut berak gaur egun bizi duen errealitatea ukatzeak berari ingo liokela kaltea. Gaur egun ez dago orduan bezala
lasterketak irabazi edo talde bateko ardura hartu eta talde buru izateko moduko pedal kolpearekin, horregatik askotan esaten duguna. Nolako zumitza, halako otarra egin daiteke eta gaur egun berak duen lanabes horrekin uste dut morrontza lanean eta txukun jardun dezakela, mendatetan eta lana ondo egin dezakela, baina ez dago lasterketak irabazteko eta are gutxiago Movistar taldeak duen taldeburua norden kontutan hartuta. Beraz uste dut hona dela norberak une bakoitzean duen errealitatea onartu eta dagokion eginkizuna ahalik eta profesionaltasun eta zintzotasun handienarekin betetzea. Igor Anton ez da ume jaio berria, berak urte batzuk badaramatza txirrendularitza profesionalean eta horregatik ezagutzen du zein den gaur egun bere muga eta horregatik hori onartu eta orain lanean jardutea eskaintzen da. Lasterketa burua Ereñora ailegatzen ari da Euskal Herriko itzuliko aurreneko etapa. Tirgi frantziar gaztea, 20 urte besterik ez. 20 urte eta aurreneko urtea du, profesionaletan ez da iaz. Abuztuan jantzi zuen Kofidiseko mailota, Xabiaga iaz, Lies Bastun Lies. Irabazitzen, 23 urtetaztikoen Lies Bastun Lies irabazitzen Antoni Tirgi gazteak. Eta Paris-Roubaix, juniorren Paris-Roubaix, baita ere, bigarren egina da, 2012ko ekitaldian, maitu zuen, klasiko hundi horretan, bigarren, honetan buruan dabilen, Kofidiseko frantziar gazte. Hemen pelotoi buruan, Movistar bost euskaldunekin gogoratu, Beñat Intxausti, Igor Anton, Izagirre Anaiak, Jonathan Castro Viejo, denak Nairo Quintanaren aginduetara, euskaldun, bestea Visconti da, italiarra, eta bestea Errada, Espainiarra. Errada, anaietan Zaharrena Jose. Eta Jesus, da. Gaztea. Bai, eta mendatetan oso lantxukun egiteko moduko talda doka. Nairo Quintanak eta Movistar taldea. Gorka Izagirre orain den kilometrotan ari da lanean, eta biztan da Gorka Izagirre sasoiz hobeto egon izan balitz, berak eroria izan eta eroriaren ondorioz behar bezalako entrenamentuak egiteko ere zailtasun batzuk izan ditu eta hobeto egon izan balitz. Denboraldi hasierako pedal kolpe izan balu lan hori segurazki geroxiago beteko zukeen, baina edozen moduz ere uste dute lanean ondo aritzeko moduan dagoela. Ereñon sartzear lasterketa Portezuitik barrena Gernikara llegatuko dira eta Gernika atzean utzita Morga eguneko lehen mendate puntuagarria. 3 lagun lasterketa buruan iragarkintza tartetxo bat egingo dugu, iragarkin ostean hemen izango gaituzue, Bilbon hasi eta maituko den itzuliko aurreneko etapa honekin zuzenean. Omar Fraile, Antoni Tirgi eta Bulgak, horren 2 urteko itzulian, iesaldietan ez genen harrapatu, bai ordea Gasteizko etapan, azken postuan helmugaratu zen eta guraxe daukagu, Gordeta, ergo behartik adiatu eta Gasteiz aligatu zen etapan, ia 18 minutura sartu zen, azkena, honetan buruan den Loto Jumboko errebeletarra. Honetan, bigarren urte jarraian inpeik irabazitzen etapa. Egunetan Maiota Gabatzik antzizuen, besteran Gerrans irabazitzen, baina Gerrans egaldu dintzuen. Gerrans hemen da Usabiaga, Gerrans ez dakigu ordea, ez dakigu lehiatzeko moduan izango den Gerransen berragerpena izan da egun hauetan Estrada Bianken berragertu zen eguan Lepauzte jautsi eta Estrada Bianken berragertu zen eta zer da eta erori eta ukara ondoa urrena pitzatu zuen eta berragerpena hemen izan du bestela Gerrans oso gizon lehiakorra da Lies Bastun Lies irabazi zuen Gerrans hemen mundu biltak izan da beharko eta paira bat zuen protagonista askotan da Simon Gerrans egia esan, horika kalde polita dauka. Gates anaiak hemen dira, Matthews hemen da Impei, atzo bigarren izan zen, ez da, hemen atzo herri esan irazizuen gaztea, Uste nuen ekarriko zutela behar bada, biharko etapa kontutan hartuta, baina iazko garaia Matthews
ekartzeko moduan izan da esango zuten behar bada zertarako kale eguan ekarri, ez eta gizon azkarra izan, nik uste dut Orika Greenwich taldeak sailkapen nagusia lehiatzeko, beste batzuen hautagaitza sendorik ez dauka, baina oso talde borrokalari dauka, eta Gerrans, zuk esan duzu, Elgoibarren irabazi zuenean ere, hango gainetik helmuga gertu bat zegoen. Urkare etxi eta helmuga zelako eta irabazi egin zuen, eta Baston Liège irabazitako txerrendulari batek beldurra izango dio bigarren mailako helburen edo biberori, ez da inondik inora, baina Gerransek ez dauka Euskal Herriko itzuliak edo Worldtourreko lasterketa batek derrigorrean eskatzen duen ezaugarri bat, pedal kolpea. Bera Kataluniako boltan izatekoa zen, baina Estrada Biancan ukalonduan kolpe hartu eta desiogatik etzen bertara joateko moduan izan. Orduan esan zuten gainera litekena zela, litekena aipatu zuten Euskal Herrien izatea. Nik uste dut Gerrans gaur-gaurkoz gustora dela berriro dorsal bat jarri eta lasterketan izatearekin. Baina Orika Greenwichek zalantzarik ez izan, aste honetan gerra emango du, gerra emateko moduko taldea ekarri du. Hemen Albazini oso itzuliko ziklista da, suitzarra, Michael Albazini, eta nagusirako Chavez, kolombiarra, Peter Benning, Jaisperrek zer egiten duten, pixkanaka gora doaz, eta ikusten da, orain ere Jaisperrak oso gaztea dira, bi anaia bikiak eta horregatik beste batzuen itzalpean edo abilkizkitea, halako presiorik eta jarri gabe, baina uste dut mailaz bat zein beste asko ailegatzen direla, eta gorputzaldi ona baldin badute behintzat, era honetako astebeteko ibilbide gogorreko itzulietan, lehen ere ondo ibiliak dira, eta kasu honetan ez dakit, baina etorkizunean ere ondo ibiliko diren gizona dira. Kortezu inguruan da, honetan lasterketa burua. Bulgak, iteleko giroan protagonista izana, behin baino gehiagotan. Bulgak. Giroan, aurreneko astean, esaldi gutxi utzi zuen harrapatu gabe. Omar Fraile, Caja Rural erregeako gizona. Etxean Omar Fraile. Caja Rural garaipenik gabe da. Caja Ruralek hemen nagusirako Pardilla eta Arroyo ditu. Ametxen hemen da, Amets Lizarran, larun batean, ondo ibilitzen, onenen pare ibilitzen Ametxek ere itzulia kutuna du oso, itzulian maila emandako da Amets Txurruka. Omar Fraile eta bestea Pello Bilbao, etxekoa, Garnikarra, laster izango da etxe inguruan, Pello Bilbao ere, polik ibilitzen Lizarran, 10. sailkatu zen. Helmugarako 76 kilometro geratzen dira, etapako horreneko mendate puntuagarria Morgakoa izango da. 3. mailako mendatea 101 kilometroan dago, beraz helmugarako 72 utziko dute atzean Morga eta ondoren sartuko dira Gangurengo zirkuitoan Bilbotik Barrena egingo dute 2. igoera Galdakaotik gora Omar Fraile, Caja Rural erregea, Loto Jumbo, Bulgak eta Tirgi, Kofidis 20 urte goratu, 20 urte besterik ez ditu Tirgisek eta Bulgakek urte gaipatzen garela, bihar du urte betetzea, bihar 27 beteko ditu Bulgakek. Turgiz aipatuta, Turgi gaztea 20 urtekoa, Fermin eta ia denboraldi osoa daukionez behintzat aurten ari da bere lehendabiziko denboraldia osatzen, eta hori aipatuta, uste dut bidezkoa dela, atzo Flandriako turra hundian, 5. postua saketu zen, Ties Benotek egin zuen lana. 21 urte. Ura, bera ere, Turgizen antzeko kasua da. Lehen urtean, abuztuan egin zuen nolabait ere proba moduan izaten duten, stagiaire moduan egiten duten proba hori, ura egin zuen, esan dezakegu Worldtourrean denboraldi erditxo bat edo eginda daukala, baina profesionaletan benetako debuta edo kontratori daukionez aurten egin du. Eta zer da, eta atzo Flandriako turrean 5. postuan sailkatu da. 40 urte ziren, 40 urte, debutari batek horrelakorik egiten zuen. Uste dut 1974 urtean 10. postua sailkatu zela bat, baina geroztik debutari bat ez da inoiz aurreneko 10. sailkatu eta zer da, eta atzo berak 5. postua lortu zen. Beraz, gaur aitzeki bat badaukagu, atzo beste bat izan genuen, gazte batzuek bere debut urtean egin duten lana gora aipatzeko. Flandriako turra aipatu duzunez, bidezko izango da aipatzea.
Katuxa taldea, Katuxa Gazteburu zoragarria borobildu du, Lizarran irabazitzen Biziosorekin, hori ere marka da. Hortu atera azken bolada honetan adinean aurrera joan diren gizonek zen olako garaipenak lortu dituzten. Paulinirekin, 38 urte, 37, Bizioso, talde berekoak. Eta Biziosok pentsa, arkera azken 2 urteetan ze gainditu behar izan duen, 2013ko giroan. Erori, ubin egon zen, zainketa berezien gelan, Gibelean... Bere taldekideak eta pairabatzi zen egunean. Gibelean, Giltzurrunean, Biriketan sekulako kolpe hartuta, lehen urtekoan Montecasineko etapan, badakizuan mundu erori zen hartan, izarrezura utzi zuen. 3 lekutan. Eta gero, 276 egun, Dosali Jarrea begon, debut egin zuen Dubain, eta handik gutxira zer da, eta Miguel Induren saria irabazi zuen, maila hundei eman zuen gizon horri irabazi zion. Hor pasaren... Eta besteari, biei. Jon Izagirre eta Beñatin Txaustiri. Hala da. Biekin elmugaratu zen, Angel Bizioso eta biak menderatu zituen, Zakurzaharra izaki Angel Bizioso. Zakurzaharra izateaz gainera motorra oraindik lehiaketarako dauka, eta horitxe, azpimarratu nahi izan zuen berak batzuk, jada baztertuta neukaten, baina nimena oraindik. Hemen baldimanago, ikusiko nauztu esan zuen, Angel Biziosok. Aimar Zubeldia hor! 38 urte beteta da Aimar Zubeldia. Eta hor kortezu bi inguruan dabiltzala baliatuz bertako txirrendulari baten aipamen egin beharko nuke, Euskal Herriko itzulien historia izan duen gizona gainera. Fede Etxabe handia, 2. eta 3. postuan selkeuta gizona, eta behar bada bera gaizki hartuko du, baina Zumaian amaitu zen eta Estefan Rotxi bera dionez eman zioten Euskal Herriko itzuli ura. Segundo bategatik. Berea zela esaten du, esaten zuen behintzat lehen, Fede Etxabe handiak. Segundo bategatik, eman zioten Estefan Rotxeri, 89ko itzulian. Ura Fagorren eta orduan haserre zen Fede Etxabe eta uste dut, orduan zuen haserre ura ez dakit erabat arindu zaion Fede Etxabe handiari. Michal Kiakowski poloniar gaztea, munduko txapelduna, iaz itzuli handia egin zuen, iaz bigarren amaitu zuen sailkapen nagusian, iaz etapa bat izan ezik, denak 3. postuan bukatu zituen. Arraten ez sartu aurreneko 10etan. Erren 15 eta izan bukatu zuen. Gainerako etapa guztietan 3. izan zen Kiakowski. Hemen da Kiakowski eta bestea, adina ipatu dugula, ustatu ezagun. Jean-Christophe Perot, 37 urte ditu, Perotek, iaz podiuma zapaldu zuen, nazioarteko kriteriuma irabazta da, aurten berriz ere, nazioarteko kriteriuma irabazita, eta Perot hemen ondo ibiltzen da. Itzuliko gizona da, itzuliko zenbakiak dauzka, Jean-Christophe Perotek ere. Pixkanaka gora egin duen gizona da gainera. Denboraldi ez zuen hain ondo hasi, baina nazioarteko kriteriunean aurreko asteburuan Col de Hospedalen berak lortu zuen garaipena, ies eginda gainera eta atzetik ez pentsa. Thibaut Pinot eta berarekin batera lehen urteko turrean podioen izandako arerioak izan zituen eta garaipena lortu zuen erako uste dut Jean-Christophe Perotek aurten ere Euskal Herriko itzulian bere zigilua utzi nahiko duela. Horren bestez aurten Nairo Quintanak izan ditzazken kontrarioen artean, herrialdeka behintzat frantziarrak, bi frantziar horiek, iazko turrean 2. eta 3. izandako, horren ez hurren Pero eta Thibaut ezinbestean aipatu beharra dauzkagu. Bulgak, Tirgi eta Frailek esan bezala zitzulian, iesaldi bakarra rapatu zuen iaz Euskal Herrian. Beste iesaldi batean ikusi genuen, Ordiziako klasikoan, Izagirrek errematatu zuen Ordiziako klasikoan aldegin ebiltzen taldetxo batean, Santurtziarra 24 urte ditu Omar Frailek. Hemen Gernika 70 kilometro inguru eta Gernikarrak profesionalak, Pello Bilbao, Aritzorbe, Izarran parte hartu zuen Aritzorbeek eskumuturra minduta berra erpen atzeratu beharra izan baitu aurten entrenamentu luze baten amaieran, etxe inguruan jo berak erori eta duzuela min
Ebaketa bat egin behar izan zuten azkenean, zitzera osatzen ikusita, eta esan dutela Lizarran egin zuen berragerpena. Bertako semea den Aritzorbe, Murias taldean. Caja Rural taldeak ez du aurten garaipenik eta iesaldian nortzu sartu diren kontutan hartu ezkero uste dut iesaldi horrek logika guztiatuela, alde batetik Okidi eta Caja Rural Seguros RGA talde konbidatu direlako eta talde konbidatuek horrelako eginkizunak ondo betetzen dituzte, lasterketari gatz eta piper pixka bat hasierako iesaldietan eta jartzen diote, eta gero Loto Jumbo taldea, lehen urtean Belkin izenaz ezagutu genuen, Loto Jumbo Worldtourreko taldea da, baina emaitzak kaskarrak ditu. Aurten ez du oraingoz garaipenik lortu. Demoraldia pixkanaka aurrera doa, eta beraiek orain arte bigarren postu batzuk, hirugarren posturen bat edo zerbait egin dute, baina garaipenik ez dute lortu. Eta klasikoetan eta etxaropen handia set markerekin izan dute, Arkere protagonismoa lortu du eta postu onak izan ditu, baina garaipenik ez. Bestez, uste dut lau aldi izan direla bigarren, beste behin hirugarren, baina garaipenik ez du. Horregatik uste dut Lotok hasieratik erakutsi nahi duela, garaipen hori jorratu nahi dutela nola edo ala, amaieran ez baldin bada hasieran eta iesaldian sartzea erabaki dute gaur. Berez, talde handiei, esan dezagun ez dagokien eginkizuna ere. Talde egituren aldaketa handiak izan ditu, eta hori uste dut antzematen ari direla. Helmugarako 70 kilometro, errepidera jo behar dugu, hor behar du, Alfonso Arroyo lankideak. Alfonso, arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi, Gernika igarotzen ari gara, saihesbidetik, eta albitza dugu Michael Kiakowskik zulatua izan duela, taldekide bat geratu da berarekin, eta aitaren batean gerturatu zaio kotxea, gurpila aldatzen ari da, eta zizu bizian sartuko dute seguruenik tropelean. Tartearen hartu dugu tartea Gernika zarreran, eta iesaldiak 3 minutu eta 42 segunduko aldea dauka, eta zuek aipatu duzu moduan egun osoan zehar, Movistar da tropel buruan, eta baita goiko aurreko postuetan Trek, eta 3 ieslariak hor dira, lanean. Hemen dira bai, 3 ieslariak, 3 minutu pasatxoko errentarekin, Gernikarrak aipatu ditugu, egurrin txaustizion hor pankartak, Beñat hemen ingurukoa da. Beñat Intxausti Euskal Herriko itzulian podiuma egindako mutila, gaur egun Quintanaren mesedetan lanean, Beñat Intxausti Lizarran lasterketa polita egin zuen, Jon Izaguirre lasterketa polita egin zuen, Lizarran mundu guztia, Valverden mugimenduak zaintzen aritu zen, eta hori baliatu zuten, batak zein besteak, lasterketa mugitzeko. Hemen daramatek, Michael Kiakowski gurpila zuratu ondoren, berriz ere pelotoira bidean da, poloniarra, hortzar mailotarekin, honentzatera ibilbide polita usabiara, eta amaierako errojupekoa alde dauka. Ederra, Fermin. Kontutan hartu behar dugu, eta lehen Aimar Zubeldiari burutzen dugu, Aimar Zubeldiarentzat Euskal Herriko itzuliak gaur egun dituen mendateak ez direla oso aproposak. Zergatik ez direlako luzeak, eta Aimar Zubeldiak ezer behar baldin badu, mendate luzea behar ditu. Turrean, giroan, itzulia handietan, topatzen dituen horietakoak. Erritmo jakin batean hasi eta han irauteko mendatea behar ditu. Kiakowskik ordea gabezia hori du. Mendate oso luzeetan potx egiten du. Hori lehen urteko Turrean behin eta berriro saiatu zen, baina ikusten genuen mendate oso luzeetan potx egiten zuela. Lehen urtean horixe bera gertatu zitzaion Alberto Contadorrekin, Pirena Adriatik Alberto Contadorrek egurra eman zionean, beran lidertzen, eta potx egin zuen. Beraz, garbi dago, berak beste ezaugarri fisiko batzuk dituela. Mendatetan ondo biltzen da, baina ez arnasa hain luzeko mendatetan. Baizik eta mendate motz, piko, esfortzuari dagokionez, 8-10 minutuan edo laburtxeagoan igotzen diren mendate horietan. Eta horregatik, eta taldean gainera ikusita, berak zen olako ezaugarri aniztasuna duen lehen urtean, denetara jo zuen. Klasiko ia arbidetakoak, eta ardenetakoak, igoera motz pikoak dauden klasiko horietan ere saiatu zen, baina aurten helburuak tinkatu egin dizkiote. Berak ardenak hartu ditu helburutzat, eta horregatik ardenetan ondo biltzen den txirrendularia Euskal Herriko itzulian ere ondo biltzen da, antzeko ibilbidea eta antzeko zailtasunak izaten dituztelako, eta horregatik uste dut
Nairo Quintanak izango duen aurkari gaiztoenetariko bat, ondo dela behintzat, ondo dela munduko txapelduna Kwiatkowski izango dela. Musikatik, Morganako bidean sartuko da lasterketa. Gorka Izagirre irudian, aurrera Alfonso. Bai, ez dakit ikusi duzu, baina dagoeneko tropelean da munduko txapelduna Michael Kwiatkowski, musikako gandoa postotik pasatzerakoan, taldekidek tropelean sartu dute, eta onden bestez bertan da Michael Kwiatkowski. Esto aldea pasata hor ikusi dugu bai. Auto eta moto artean, Dabiltzala Erne. Eta hori aipatuta, Usebegatzo Flanderako turreko ikusi guztien, Auto neutroa gaundiak egiten atzo gero, haundia. Eta horrela geratu zenean, lepauztai bat bakarrik izan zenean. Jesse Sargent. Geratu zen lepauztai hau txikoa Zerrekaleko gizonari. Aurrenari. Sebastian Chabanel izan zen, Franzaieko autotik eguntzen erizteila. Shimanoko gara. Ez zentzin ibili gidaria, ez zentzin ibili. Atzo eguna goizuzetik aldero bestu zitzaion eta hundiak normalean gertatzen ez direnak. Gertatu ziren Flanderako turrean, Shimanoren auto neutroa zela eta etzela. Hemen ari gari ikusten pelotoi buruan Movistar, pelotoi horretan, aipaikagun beste batzu, Puriton aipamenik ez du egin, eta uste dut aipamena bintzen, merezi duela Kataluniarrak, ez dakigu nola izango den Purito, Kataluniako bolta egitekotan zen, zirpetatik aizki eta bolta alde batera utzi, eta Euskal Herriko itzulia sartu zen bere egutegian, ardenak ditu helburu Joaquin Rodriguezek, lasterketa hau inork baino hobeto ezagutzen du Joaquin Rodriguezek, hona ikusi egin beharko da. Zen nolako gorputzaldia duen Joaquin Rodriguezek, aurrera Alfonso. Bai, gurekin dugu Jose Luis Arrieta, Movistarreko zuzendaria. Buenas tardes, José Luis. Buenas tardes. Desde el primer momento habéis tomado la responsabilidad. Sí, bueno, la verdad es que pues con Nairo, la verdad es que pocas dudas tenemos que tener y pues en vez de dejar una escapada que se fuese a muchos minutos, pues por lo menos la tenemos ahí y luego si alguien quiere ir a por la etapa, pues tendrán que acercarla a ellos al final. ¿Es el principal favorito Nairo? Para nosotros sí. Los demás tendrán su propia quiniela, ¿no? Pero nosotros, qué duda cabe que para nosotros es el máximo favorito. Estaban esperando todos a Movistar, que cogiese la responsabilidad. Bueno, esto es así, ¿no? Las carreras, siempre que hay un líder claro, como puede ser este caso, pues la gente pues se hace y jugamos con cada uno a lo nuestro y bueno, pues nosotros creemos que tenemos que tirar, que tenemos que tener ahí la carrera y es lo que hemos hecho. Eskerrik Vale, nosotros, agur. Ez da oikoa, Fermin, ez da oikoa zuzendari batek hain garbi onartzea libera bera dela. Normalean jendea erantzukizunak kenduna irikita, ez bai ondo dago, baina ikusi egin behar da, aurkariak ere hor daude, ez dira gutxietxi behar horrelako adirazpenetara oituta gaude. Jose Luis Arrieta nortasuna dugu eta esan du bai, guretzat favorito hau da, eta horregatik ari dira jokatzen ari diren bezala. Eta esan du beste gebrean favorito izango dutela, baina jakin deza, beste nada. Beste gara, Quintana dutela. Loto Jumbo Bulgakekin, Caja Rural erregea Omar Fraile Santoztiarrarekin eta Cofidis Antoni Zirgidekin. Oiurreko frantziar gaztea da, Zirgi. Iaz, 20 urte zazpikoen Lies-Baston-Lies irabazitzena. Hemen beinat, etxeinguruan beinat. Eta bere aurrean Rui Costa gutxi aipatu dugu, baina Rui Costa ere horrelako itzulietan ondo ibiltzen den gizona da. Iaz munduko txapeldun zela eta errazago nabarmentzen zen Fermin, baina Rui Costa aipatzeko moduko gizona da. Hemen badira, ziklista batzu lehen aipatu dugu, oso zenbakiunak dituztenak, lasterketa honetan Rui Costa gaztu. Rui Costa... Suitzan ditu harrak. Suitzan eta Paris-Nizan esaterako, zenbakiunak ditu. Rui Costa gauten ere Paris-Nizan, honen pari bili da Portugaldarra. Gogoan izango zu gainera lehen urtean bere inguruen olako komentario eta egin genituen. Gogoan izango dituzu. Granadan zela, altuerako entrementuk egiten eta abio hori da. Ze gora berak izan zituen, ez dakit noiz abiatu Granadatik eta ia... Horreko gunean geratu zen jokoz kanpo. Oinez etorri izan baliz bezala xe, ailegatu zen. Gaina materiali gabe eta bizikletarik ez eta arazoekin eta lehen da biziko gunetik ikusi zen. Nolabait ere, bidaia erabat aldrebestu eta izan dako arazoek ero bere fisikoan, edo gogoan, edo dena delakoan, eta eragin izan zuen. Iaz itzulia gasira zoragarri izan zuen.
Kontadorren eta Balberderen arteko buruz-burukoa gaintzan gora. Lekuare alakoa zen gora, olako orpoz-orpoko bat ikusteko gaintza. Zoragarria. Uste dut, ibilian Euskal Herriko itzuliak ziklismoari, ibilbidei dagokienez behintzat alako ekarpen batzuk egin dizkiola, eta gaintza izan zen ekarpen horietako bat, Uste dut, ikuskizuna ikusteko oso mendate egokia dela, Jose Luis Sarri eta Arakazenan ibiltzen da eta hemen, eta uste dut askotan esan dugu, zenbait herritxokotako baserri eta inguruek eta estimatzen dute, Euskal Herriko inguruek beraien parajetik pasatzea bideak ere asko goxatzen dituztelako, baina gaintzan lehen urtean topatu zuen igoera ura. Eta igoera ura, gero, bizeko klasikoan sartu zuten. Hemen Morgan gora do Euskal Herriko itzuliko aurreneko etapa, gaintzaiaz, eta urten, hori gauze batzuk, hain jokun eman zuten beste aldapa batzuk. Igo beharko dituzte, esaterako Zumarrako etapan antiguako aldapatzarra, benditu beharko dute. Gaztezkera izango da, Gaztezkera Zumarra gara aligatuko den etapan, eta bestea, aldapatzarrak dituzte, bai. Azken aurreko etapan, eta baita errokoteko. Ni uste dute mendatetxo horiek orain puri-purian daude, baina ziklismo hori mesedekin digetan. Ez dira, ordu erdi bat esfortzu betean eskatzen duten mendate biziak dira, eta hain eskalatzaile izan gabe ere ondo pasa daitezkenak. Beraz, esan genetzake nolabait joku eman diezaio beten txirrendularien kopurua zertxobait haunditu egiten da. Ez dira, sol-solik eskalatzaile bete-beteak edo petu-petuak nabarmentzen, bestera bateko ziklistak ere ondo moldatu daitezken horregatik, dozena baten lekuan, 20 lagun sartzen baldin badira lehia bizi-bizian horrek ikuskizuna aberastu egiten du, eta nik uste dut horrelako mendatek joko hori onartzen dutela, hori errazten dutela, eta horregatik direla onuragarriagoak, mendate oso luze eta gogorrak baina. Caja Rural erregea Omar Frailerekin eguneko iesaldian, Caja Rural garaipenik gabe da, Caja Ruralean Lizarran, aurren Antonio Molinaren aukera errezuen eguneko iesaldian, ondoren berriz, mugimendu erabakigarrian, 11 laguneko talde txoan, 2 sartu zituen, Makartzi eta Amez Txurroka, eta azkenean, Elmugan aurreneko amaretan 2 izan zituen, Amez eta Pello Bilbao. Hor Omar Fraile errepikatuta hor bulgakekin, sorbalda ikutuz. 20 urteko frantziar gaztea Antoni Turgi, gogoratu dira 20 urte zazpikoen Lies-Baston-Lies irabazizuela 2012an junior zela Paris-Roubaix bigarren egin zuen. Horreneko denboraldia Cofidis-ekin naizteiaz ere abuztutik aurrera Cofidiseko maiotarekin ibili zen. Bulgak erberetarrak eskarmentu handiagoa du, bihar beteko ditu 27 urte, 2 giro ditu bukatuta, giroan protagonista izana da, eguneko iesaldi asko bilatu izan du Bulgakek teleko giroan, eta Omar Fraile 24 urte ditu, 3. itzuliari da egiten Santurtziarra, garaipenik ez du profesionaletan. Aurrera Alfonso. Gurekin dugu Bingen Fernandez, Kandonieleko zuzendaria, Arratsaldeon Bingen. Arratsaldeon. Bueno, atzo Neirok aipatzen zituen Slachter eta Talanski bere ageri moduan. Berak aipatu gaitzidu, nik uste ondo gaudela, baina badakigu Euskal Herriko itzulian jente oso ona dagoela eta ez garala bakarrak. Egiten zeukin zatuzte? Ahalik eta hobien egin, nik uste gaurko etapa ikusiko dugu zelan duan, eta mendik aurrera ikusi aukerak daukagu zen aukerak, eta egunero begiratu eta ahalik eta gauzarik hobienak egin. Movistarri utzi diozu erantzukizuna gaur? Nik uste bera nairo dala generalako favoritoa, eta nik uste eurek hartu dute erantzukizuna, eta orain ikusiko da ia zer gertatzen den. Eskerrik asko Bingen. Canon del Garmin Slaktarekin, Talanskirekin esan, ezer gutxi egin duten ertuzadeaga, hemen orezko postu bat lortzeko batak zein besteak. Hormen izan, Kataluniako boltan ikusi dugu iesaldietan eta morgituta ebili da estatu batuarra, baina nagusirako ez dakit Talanski eta Slakterrek ez dute alako... Beldurri bintzat ez dute ematen. Bermerik ematen. Hori da. Beldurri, Slakter orain urte batzuk hobetu ebili zen eta Talanski pentsa, da ofine irabazteko txirrendularia da, baina
hori historia da, hori palmaresa da. Gaur egun, Talanski bera Kataluniako boltan ikusi dugu, eta Dan Martin eta Tom Danielsonen aldea mintzatetzen ondo ibili. Egun batean, han izan zen aurrean iesaldian sartu zen, baina erabaki garritasuna ondirik ez zuen izan, eta gorputzaldirik onenean ezbaldin badago, zail izango du urturreko lasterketa batean hemen dagoen partaidetzarekin nabarmentzea. Beraz, uste dut, salkapen nagusia ez beste joko batean sartu beharko dutela Bingen Fernandez. Erreferentziari egonena, eta egun utzi izan dako lasterketak begiratzea da, esaterako Lizarran batzeren nabarmendu Brown eta Azevedo iritziren aurrean, Azevedo behar bada bai. Ezagutu beste bakar ematea Quintanare Lizarran zenetan etzen bat ere bilia, baina Quintanak Valverde zuen taldean egun hartan erantzunkizuna Alejandro Valverde zuen Quintanak nahikoa izan zuen motorrari berotutxo bat eman eta izerre mugitzearekin Valverde berme handia baita. Arazoren bat bada, zein den, lehen Bulgak eta Omar Fraire eztabaidan edo ikusi ditugu, eta orain epaile berare agindu batzuk edo alku batzuk ematera joan zaie, eta jakiten dugun zer ari den gertatzen. Bulgak orain zuzendariarekin, bere taldeko zuzendariarekin ere hizketan ari da, eta hor zerbaiten okerren bat edo zerbait izan daiteke. Hemen lasterketa buruan doazen den aipatu dugu, Loto Jumbo taldeak eta Caja Rural RGA Seguros taldeak ez duela garaipenik, ez da Cofidik ere. Cofidi ere, Nazer Buani fitxatu arren, oraingoz garaipenik gabe da. 4 aldiz salkatu dira bigarren, eta horietatik gehienetan Nazer Buani, baina Buani ere ez da hilua gustora. Lehen urtean, Giroan eta beste indar bat erakutsi zen, beste abiadura bat, eta urtean oraindik Cofidi taldeak eta Buani berare ez dira estrenatu. Horrek bestean, Roben Feirik menderatu du Buani. Iraziko zuela, seguro omentzegoen. Buani eta Zerda eta Feirik menderatu zuen. Cofidi zego izona, esan bezala gaztea da, lasterketa buruan. BMC, Samuelekin, Vangarderenekin, nola modatzen den BMC, demoraldi politari ere egiten, presentzia. Lasterketan, Samuel, gaizki dira. Vangarderenek eta paia bat zuen. Vangarderen dela uste dut bereien talde. Izatekotan Vangarderen izan. Samuel Sánchez historiko itzulia irabazitakoa da, baina berak onartu du aste honetan edo irakurri dute bere elkarrizketa bat. Azken indartantetan dagoela. Bere gainbera hasi dela errepideak erakusten du, datuek erakusten dute, eta berak onartu duenerako izan da gaur-gaurkoz ezin duela Euskaldeko itzulia, beste batzuekin buruz-buru lehiatu. Horregatik uste dut bere eskarmentua, jakituria eta bere maila Vangarderenen mesedetan jarriko duela txekendulari Asturiak. BMC-ek, atapa bai, hemen du, estetina ere bai, BMC-ek, Gilbert ere hemen du, etapa izerako. Aurrera, Alfontxo! Bai, Morgan gora, hemen zulatu izan du Beñat Intxaustik, orain jeitxia kotxetik Tomas Amezaga mekanikaria, eta gurbila aldatu dio, aitara matean, Beñat Intxaustiri. 162 kilometroko etapari dira egiten, Bilbotik ekin diote etapari ordu bata eta laurdenetan, eta Bilbon izango du helmuga aurreneko egun honetan itzuliak. Bilbo esan dizuegu, turismoarekin lotura estua duen hiria dela, Euskal Herriko hiri jendetsuena da. Bilbotik abiatu zen Euskal Herriko itzulia 1924an, aurreneko ekitaldia Bilbotik abiatu zen. Ironikoa, Fermin, bai? Tropelaren azken lekuetan ironikoa. Buruari gara ikusten. Bai, eta hor buruak lehen izan duen eztabaida horretan, Fermin, antza Morgako gaineko mendiko marra, arrastoa, mendiko sarirako arrastoa non zegoen eta eztabaidatzen aritu dira epailea eta txirrendulari. Ego izuna nagusiako Pinot da. Ego Pinot dute, saikapen nagusiako. Arazoekin, katea, leku zinien. Bai, hori izan behar entzun. Katearena jarriko diote. Kolpea ere badu. Kolpearen aukerra izango da. Katearena baina. Hori gotu
Bai, pelotoien ez da abiadura hundirik, askotan horrelakoetan lasai antzean zoazenean ere arreta edo konzentrazioa gutxitu egiten da, dena lasaitzen da, ez erritmoa edo esfortzu fisikoa bakarrik, baita arreta ere, eta batzuetan elkartrabatzek eta horrelakoetan errazago gertatzen dira. Tamal. Hemen bien bitartean burua. Hemen orain Usabiaga etapa amaieran podiumera zeinek igo behar duen erabaki behar dute. Batetik formua daude jokoan, bestetik mendiko saria, Marfaelek iruditzen zait. Morgan ez ezik Anguren gorneko pasaeran jaso nahiko dituela dauden puntuak. Bigarrengoan zail izango du. Uste dut bigarrengorako, bigarrengo helmugatik gertu dago 13 kilometro pasatxora eta bigarrengorako lasterketa itxura aldatu egingo da, beste batzuk izango dira protagonista eta horregatik badaki sari hori nahi baldin badu behintzat ahalegina orain egin beharko duela. Gero ikusi egin beharko da atzetik Gangurengo lehendabiziko igoranetan nor pasatzen den eta ura bera gero, seguraz Movistar taldeko norbait izango da, ura bera azkeneko igoran non pasatzen den. Morgan hirugarren mailako mendatean, aurreneko mendate puntuagarrian honen beste. Eta punturik izan mendiko saikapenerako aldapatxo izan dituzte, baina punturik ez. Oraintxe esprina. Kopizeko gaztea buruan. Bai, nagusi. Erraz gainera. Erraz. Bele bigarren. Mugareko 71 kilometro geratzen dira. Eta Gangurengo bi igoerak. Guren edo Bibero. Bi alde desberdinetatik. Bata Lezamatik aurrenekoa eta Galdakotik bigarren. Bigarrengoak alako igoera gune, atxeden alditxo edo zelaigune batzuk baditu, baina igoera gune piko harrapatzen duenean bizikleta gelditzeko moduko aldapatxoa da, Tentea da gero, tentea da. Hor da, buru-buruan jarrita, Cofidis lagun bat gutxiagorekin da, itzulian. Gainerako taldeek sortzinak izan orkestu dituzte eta... Eskaile uste dut. Cofidis zartzirekin. Eskaile aurrez zerren zazpi ikusi nintu. Sortzirekin da, bai. Aurrera, Alfonso. Bai, erolikoa izan dugu lehen Morgana igotzen, eta dagoeneko loto Jumboko Lindemann txirnulari atropelean sartu da, eta bitxikeri bat Nairo Quintanako data bera izpide dugu kolombiarra, eta, bueno, beste muturra momentuz, beste kolombiar bat ere izpide Carlos Betancourt, atzeko puestotan ikusten ari gara Ake Bilarreko txirrindularia, eta nik uste oraindik Carlos Betancourt ez dagoela bat, kilotxo batzuk sobran ere baditu, eta hementxe ikusten dugu atzeko puestetan Carlos Betancourt, eta aipatu behar une honetan tropelean sartu dela Peñatin Txausti, zulatua konpunduta gero. Betancourt ja urte guztian ibili zen barregarri eta urte horrengo antzera dabil. Eta kolombiarrak aipatuta 10 bat kontatu ditugu gaur izteeran, kolombiar asko. Gauritu nagusia kolombiarra. Eta maila honekoak, Fermin, maila honekoak. Nik uste kolombiarren txirrindularitzaren gorakada azkeneko bizpahiru urte hauetan behin baino gehiagotan aipatu dugula, txirrindulariek horretarako arrazoi eman izan dutelako. Euskal Herriko itzulia bera izan da horren lekuko, Nairo Quintanaren garaipenaz gain, Sergio Luis Henao, Betancourt bera, etapa garaipen lehien eta nola ikusi genituen kontutan hartuta, eta Oturreko itzulia handietan eta bertan izan duten protagonismoa delako, beraz, gaur egun Oturrean, hainbeste kolombiar eta maila hortakoak izateak uste dut ez duela inor ustekabean edo harrapatuko eta ez dela inor segurazki harri. Betancourtrek lehen urtean izan zuen denboraldi hasiera. Eta ondorengoa, eta denboraldi erdi amaiera negargarri eta urtengoa, txamponaren bi aldeak edo gaua eta eguna bezain desberdinak izan. Kirolo zalantzan moduko izan zen, Betancourtren ibilera. Bai. 3 minutu pasatxora, peloto ja Morgako mendate pankartan.
Anton Kaldakoztarra. Orain 4 urteko etapa berritzen ari da, oroitzapen zoragarria dauzka eta hoiekin izango dela, aipatu du gaur Abiatorretik Igor Antonek biziren artean zaiola eguna nola nahi burutik joango. Garaipen politak baditu Igorrek, beste zon kolanen jabazi zuen, baina Espainiako guetan eta etapa desente ditu, baina Bilboko adoka. Garaipen guztien artean, garaipenik handienak ezala Bilboko adoka. Etxean, etxeko aldapan, etxeko jenderen aurrean, hori handia da gero. Hemen da lasterketa burua, Bolgak, Turgi eta Fraile, 3 minutu pasatxora pelotoia, helmugarako 57 kilometro, iragarkin eta beste tarte bat egingo dugu, iragarkin ostean hemen izango gara berriz ere, Bilbon, itzuliko aurreneko etaparekin. Berrogeita 5 kilometro helmugarako Larrabetzu inguruan da lasterketa. Larrabetzu, Lezama eta Gangurengo aurreneko igoera izango dute segidan. Lasterketa buruan 3 lagun gogoratu, eguneko iesaldi 3. kilometroa ezkeroztik dugu aurrean Omar Fraile Kajarrureko gizona, Kofidisekoa Antoni Turgi eta Loto Jumbokoa Bulgak. Profesionaletan ez dute garaipenik, 3 sartu diren gizonek. Emeretzi talde gogoratu, Voltureko 17ak eta talde gonbidatuak Kofidis eta Caja Rural RGA, sailkapen nagusirako ari gara. Hautagaiak aipatzen Usabiaga, Diuset Gaundinak aipatu ditugula, oraindik ere geratzen dira. Sailkapen nagusian ohorezko postu bat egin dezaketen gizon batzuk, esaterako lehen Pinot Pasaeran aipatu dugu. Sailkapen nagusirako gizona behartzen Maikak ere, baina Maika ez dago nagusirako. Galdera, Molemari beharra dineko garrantziarik eman handiugu? Aipatu dugu. Molemak orain 2 urte, zapaldu zen, orain 2 urte ez, 3 izango zai. Samuelek irabatzen urtean, oinatik, 3. Eta Tirrenon ere 2. postuan egin da. Beraz uste dut, baina irabazlea ez denez, kosta egiten da Molemarengan fede izatea. Aurrera, Alfontxo. Gurekin dugu Eugenio Goikotxea, Caja Ruraleko zuzenaria, arratzaldean Eugenio? Arratzaldean bai. Hazi eta berehala iezaldian Omar, ondo, ez da Caja Rural gaur. Hombre, nik uste gure egin beharra bidala, ez? Iezaldetan mintzat saiatu, gaur bintzat hortara intentzio horrekin atzeak, eta bueno, aberre iezaldian esker, sariden balortzei daukagun. Eta ia gaur puio bera igotzen da, ez da? Egoen dikatartian ez tarteko elmugetako esan diogu Fraidei, saiatzeko tarteko elmugako Bilboko inguru hortan, zutzi badagoz. Eskerrik asko. Erorikoa izan da orain tropelean, gianteko txirrilari bat erori da, 43 zenbakia, Kale Fairli erori da, eta Lanpreko 127a, Jose Serpa erorikoa, betan urratu gindu giantekoak pulotea, mine hartu urratu dauka, altadira biak, eta hemen ditu orain Kale Fairlik 2 taldekide, gianteko 2 taldekide zain, tropelean sartzeko. Lanpremeridako autoa. Serpa kolombiarra, Lanpremeridak hemen Ulisi du. Berragertena du Diego Ulisik. Zigortuta izan da, Italiarra jaz giroan 2 etapa irabazi zuen, gero Sarbuta modarekin eta gora berak izan zituen, zigorra bete du eta hemen da. Eta hemen berragertu, hemen denboraldian batera lehiatu ez duen bestea, etxekoa, Mikel Landa dugu, Astanakoa. Mikel Landa virusa izan zuen, taldearekin egin zuen aurreneko konzentrazioan abenduan, eta geroztik kosta egin zaio gorputza bere onera ekartzea Mikel Landari, zitomegalovirus gaitza izan du arabarrak, esan bezala hemen
talde buru bezala da, Eskarponire hemen du Astanak, hemen du Luis León Sánchez Astanak, baina ez dakit ba. Gaurkorako Luis León Sánchezik onena ere, ona litzateke. Luis León Sánchezek horrelako amaieretan egin izan ditu, biurrikeri bat baino gehiago. Eta Aramae dute baita estoniarra, Aramae Murtzian piztualdia izan duela. Baina Murtziakoa, Fermin Neurrien baten Murtzian izugarriak egin zituen. Eta lehen, aipamena egin diogun Bauke Molema bera, bigarren postuan sailkatu zenan, eta Arri eta Zur gelditu zen egun hartan, Reint Aramaek egin zuena, egin zuelako. Lezamako irudiak eta... Ez alda Samames. Samamesko arkua. Orain dela egun gutxi ekarri dute, ala? Harri orain dela egun gutxi bintzat. Harri. Ekarri jakina lehenago. Samamesko arku ezaguna, gaur egun Lezaman ikus baiteke. Makina bat garaipenen lekuko izan da arku hori. Horre egiten ingo alu. Samames da harrean. Hemen berriz ere lasterketa burua, esan beltzala orain Lezamatik gora, esango dute Gangurengo aurreneko igoera, bigarnak Galdakaotik gora egin beharko dute. Omar Fraile, Tirgi eta Bulgak, eguneko iesaldia, 3 lagunekin, gero eta arrenta txikiagoarekin, aurreneko igoera honetan bai, euren artean, banatuko dituzte mendiko saritako puntuak, baina bigarrenerako badirudi, pelotoian beste batzuk izango direla protagonista. Bulgak larri, Omar Fraile buruan, Bulgak ezinean, Loto Jumboko erberetarra, honen bestez. Bi gelditu dira buruan, bai. Urtikietan larri biltzen dena hundiga hauetan, hito egiten da. Eta Bulgaki uste dut neurri baten hori gertatuko zaiola. Omar Fraile gainera azpi-azpitik erakutsi duen kemena eta Eugenio Goiketxea taldeko zuzendariak emandako aginduak garbiak dira, aldela behintzat sariren bat eskuratu egin behar dute eta Bilboko podiunean izan nahi dute eta horregatik erritmo bizitu egin du hori bai, Turgirekin izango ditula. Turgi gaztea bera ere, mendiko sarien atzatik ibin daiteke. Aurre Alfonso. Gurekin dugu Nel Stevens, ahorikako zuzendaria, bueno, Nel. Lleváis una semana buena con el triunfo de ayer en La Rioja y hoy la gente, muchos piensan de Michael Matthews como vencedor. Bueno, Michael Matthews puede ser un buen candidato, ¿no? También está el Swift, que sube bastante bien, y Galopin. Nosotros bueno, intentaremos a pasar el puerto de Rivero y de ahí para adelante a jugársela. No sé si estáis pensando en la etapa de hoy o en la de mañana, la de Vitoria, porque todos estáis ganáis allí. Lo de mañana ya habrá que ver. Primero a ver que intentamos arrascar hoy y si será de brindis de mañana, ¿no? Pero bueno, mañana complicado, tampoco tenemos gente para tirar y eso, pero bueno, a ver si logramos 4 de 4. ¿Y cómo va tu lesión? Bueno, despacio. Yo no me puedo quejar, la verdad, es que son 3 semanas que desde que me han operado va bastante bien, aunque me fastidia un poco de estar aquí de copiloto. Eskerrik con él. Vale, Zuri. Eskerbetua minuta dokata hori, ezin du gidatu eta gidariaren ondoan doa Nel Stevens. Itulerako jarriko zelakoan zen? Anoetako lau ordutan alzan zuen, berbein. Hala, espero zuela. Euskal Herriko itulerako ja volante hartzeko moduan izatea. Besoa utxita da. Umearen eroriko bat saizteko aleginan, bera erori eta bera gutxi zuen besoa Nilek. Piloto lanetan Nel Stevens. Horikak irin etxeko zuzendarietako bat. Gangurenen gora pelotoi buruan aldeketatik ez da. Eta lasai, Zabal eta badirudi lasai. Erritmo eramangarria. Gorka berari da, Gorka kilometro asko dara matzalanean, Gorkak eta Igor Antonek egin dituzten eurrindi batean lehendabiziko kontrolanak. Eta horiek honen bestez ja nekatu xamarrere behar dute, beraz, erritmo oso bizi jarri ezkero beste batzuek hartu beharko lukete lanean aritzeko erantzun dizuna, eta horregatik uste dut, iesaldia kontrolpean dutela eta horregatik dabiltzala oraingoz behintzat, esan genezake kakotxe artean beti ere lasai antzean, hor gora edozein esportzu txikia delarik ere bihotz taupadak sarritu egiten dira, auskoa berotu eta ez tarria segurazki bate baino gehiagok gori eramango dute. Omar Fraile, Santurtziarra, Omar Fraile
afizionatuetan Opel Ibaigane taldearekin ekin zion afizionatuetan garapen politak oso zituen, Seguros Bilbaorekin 7 podium lortu zituen 2010an Zornotza eta Antzola irabazi zituen 2011an berriz, talde batekin Estilo klasiko bigarren zuten, Pradesek irabazi zuenean Omar eta 2011an Soraluzen eta Gorlan nagusitu zen Omar. Horrez nahi du, igotzaile polita dela Omar, mutila handia izateko, aldapak poliki igotzen ditu. Gaur gidari lanak egiten, Bizkaiko errepidetan etxeko semea, Igor Anton, etxeko semeetako bat. Eta bat baino gehiago bai baita pelotoi honetan. Euskaldunak gogoratu 13 ditugula urtengo ekitaldian. Movistarrek 5 euskaldun ditu, Nairo Quintanaren aldamenean. Skype 3, Nieve, Zandio, Navarrak eta David López Bizkaitarra eta Gerrolarek ere 3, Rail Bezkainera, Pello Bilbao eta Amez Txurroka, Aimar Zubeldia, Mikel Landa, hor da Galdako Zarra. Trek eta Astana ere pelote buruan, eta horrek zerbait esan nahi. Uste dut, Trek taldean Molemarengan itxaropena bat dutela. Molema astebeteko itzulietan ondo biltzen den gizona da, lehen ere esan dugu, Euskal Herriko itzulian podiuna zapaldutakoa, eta Nairo Quintana goraipatu dugu. Goraipatzeko arrazoi asko daude, beste Tirreno Adriatikon lortuako goraipena, eta bigarren postuan sailkatu zen gizona uste dut. Euskal Herriko itzulien ere ondo ibil daiteken txirrendularia dela. Ara Fraile gutxi dut irgi atzean. Frailek mendiko sarirako puntuak nahi ditu. Mendiko maiota jantzin nahi du etapa maieran Omar Frailek. Aurreko mendatean Frantziargazte izan du aurretik. Aurreko mendatean puntu gutxiago izan da. Hirugarren mailako izan delako. Hau bigarren mailakoa da. Iguera zoragarria egiten ari da Fraile, Iguera zoragarria. Bigarren igoeran segurenik ez daukera izango punturik hartzeko eta mendiko sarirako horrenko postua Frailerentzat izango da. Baina bera badaki bigarrengoan aukerarik ez duela izango, baina lehen da bizikoa ziurtatzeko aleginen ari da. Eta uste dut hori dela benetan egin behar duena alegin. Usabega, Treken, Franeslek ere hemen da. Franeslek izan den alegin. Horrela, aipatu ere inga beltzida. Neurri batean bizilegea, beste batean, akaso bere helburuen artean Euskal Herriko itzuliarentzako. Beti bera ardenetan eta ondo ibili izan den gizona da, eta urte sasoi honetan pedalkolpe honarekin beharko luke, eta egia da, ez dela guztiz kamustu eta gortutaldirik onenean aintzat hartzeko moduko gizona dela, baina gertu-gertuko aurrekaririk ez daukagu, orain gutxi jokatu diren probetako lekuko zarik ez daukagu, pentsatzeko bera hemen oso ondo ibiliko dela eta protagonistako bat izan da. Metroak mendate pankartarako Omar Frailer igratzen zaizkionak Gangurengo aurreneko igoeran itzuliko aurreneko etapa hau Ganguren edo Bibero nahi duzen bezala. Lehen esan duzu Fermin, Omar Frailer Opel Ibaiganen egin zituela afizionautako lehen da biziko urteak eta uste dut kontu hori aipatzeko modukoa dela. Beste adibide bat ere bai baita Euskal Herrian afizionatu mailako talderik handienetan ibili gabe ere, edo lehen da biziko urratxak talde apalagoetan eginda ere, profesionaletara ailegatu eta profesionaletan zeinen ondo ibil daiteken erakusten dutena. Garai batean, juniorrik onenak talderik onenetara joaten ziren berehala. Orain hemen adibidea daukagu Omar Fraile Opel Ibaiganen hasi, talde apaletako bada, lan ona egiten duen baina talde apala, eta gero Seguros Bilbaura. Eta bestea Jon Izagirre, Debabarrenan ibilitako taldea da. Beraz uste dut, talde hoien aldeko aipamena eta azpimarra ere egin behar dela. Ez dela soil-soilik talde handietan txirrendulari bat ondo ez den, talde apalagoetan ere, gauzak ondo egiten badakitela erakusten duten bi adibide eman ditu. Alegia, talde horien beharra badagoela esan nahi duzute, eta gutxe aipatzen diren, gero da talde apaloia. Jendartean Omar Fraile, jende asko, Gangurenen, errepidean egoteko giroa dago, giro guztitsua, udaberri giro aparta, itzuliko aurruneko etapa egiteko, mendiko pankatapean Omar Fraile, helmugarako 45 kilometro pasatxo, mendiko sarirako puntu politak ditu Omar Fraile, eta, bueno, bere taldean errezen egin du, mendiko
saria lehiatzeko hautagaitza Erakutsi. ordu. Honen eta kontua. Kajarrura asmatzen ari da. Gaur eguneko iesaldian sartu da eta podiunean leku bat egingo dute. Beraien izena eta zigilua errepidean uzten ari dira. Talde honi eskatu behar zaiona hauxe da. Profesionaltasunez, duintasunez lan egitea, saiatzea, kemenaren adibide izatea eta hori guztia lehen urtean ez bezala lehen da biziko egunetik ari dira asmatzen eta uste dut Eugenio Goikotxeak egindako planteamendua eta gero planteamendu hori Omar Fraile kasu honetan nola gauzatu duen uste dut txalotzeko modukoa dela. Omar Fraile gaur berotun jartzen ari da, baina biharko ere ziurtatu daukaz, hemen gaurera izango diren mugimenduetan erantzun beharra duka Omar Frailek mendiko sailkapena lehiatu nahi bat dira. Eta esan bezala, horretarako ondo egon behar da, sasoian, egunez egun erantzuteko. Hemen segitzen Igor Antonek, eta Kanon dela geri daura. Kanon del Garmineko ordezkaritza, beste adarbar antolatuz. Parean jarrita. Kanon del Garmin, gogoratu. Alanskirekin, Slakterrekin. Acevedo Portugaldarra hemen dute. Baita Tom Danielson ere. Formolo gaztea ere bai. Mohori gaztea ere bai. Ea Mohorikek zer egiten duen, zeren txirrendulari hori juniortatik aficionatutara pasa eta munduko txapeldun izan zen, edo ez, juniorretan munduko txapeldun izan zen, eta iaz ez genuen ikusi ere egin, eta behar bada oso gaztea da, eta oso lasai eramango zuten, inelako presori gabe, eta egutegi aritxamarrarekin, baina uste dut junior mailan erakutsi zuena gauzatzeko bidean baldin bada bintzat, hasi behar duela pixkanaka, ana eta hemen agertzen. Talde gehiago ere ari dira, pelotoi burura inguratzen, Etix, Quick Step, Jakouskirena, Astana, Movistar, Gangurenen, aurreneko igoeran, lasterketa buruan gogoratu, Omar Fraile dugu, atzetik Zirgi eta atzerago Bulgak, ondoren pelotoia izango da. Orain ikusten eta entzuten ari garen hau ere uste dut Euskal Herriko Itzuliaren ezaugarrietako badela pornin. Muñoak, mendateak eta parteitza ona munduko beste bazter askotan ikusten dugu. Lasterketa askotako kontu dira horiek, baina jarraitzaile kopuru hori dagoenez hainbesteko emana hori ez da lasterketa guztietan ikusten eta uste dut Euskal Herriko Itzuliak hori ere oso berea duela eta aipatzekoa eta zalei gainera eskertzekoa dela. 3 minutura pelotoia. Lasterketa hau berezi gauza asko egingo dute, baina bata hori da, zaleek ematen dioten erantzuna. Gaur jaieguna izanik, dira, errazagoa da, baina astegun buruzurietan ere, makina bat zale errepide bazterran ikusten dugu, eta uste dut txirrendulariek hainbesteko zaitasuna dituen ibilbide batean eskertzen dutela hori. 24 urteko bizkaitarra, lasterketa buruan, Kofiliseko aztea atzean utzi du Gangurengo azken zatian. Omar Frailek, 2011an zaren honek Euskadi Fundatzearekin sinatu zuen, 2012tik aurrera, taldearen egiturara pasatzeko zen, baina gero gertatu zen eta hortan txegeratu zen guztia. Zertzen nion, Alfontxo? Bilbo hundia hor. Bai, Fermin. Aurrera, Alfontxo. Bai, lehen erorikoa izan du Jose Zerbak eta sekulako berotua hartu du eta orain sartzen ari da tropelean eta pelotoiko azken postetan Robert Kizarowski eta orain ari da sartzen bere taldekidea Johnny Petrov eta asko komediak bata dituzte orain Gangurenen igoera hontan. Eta ikusiko dugu, geroko igoeran, alde gogorretik, nola erantzuten duten atzok eta atzok. Kizarowski, gaur egun Tinkoff Saxo. Ja, izenia hitzuria konta horrekin, Tinkoff Saxo konta. Inorren esekapen nagusia lehiatzen moduan, maika du bat maika ordea orain gozestago, gerokoak. Iaz mundiak egin zuten maikak, iaz mundu hau zabalik utiztuen, giroan, horrenko postuetan ibili eta gero Frantziako turrean mendiko 2 etapa irabazituen
Polonia, zer etzuen egin jar? Rafa Maikak, baina aurten horrengoz ez da inon azaldu. Omanen bakarrik, Omanen laugarren edo egin zuen, lehenko astean esan genuen, eta bera harrituta zegoela gainera kontuan, inek entrenamenduei nolako erantzun eman zioten eta ze mailetan zegoen, baina uste dut benetako errealitatea ondorengo lasterketetan ikusi dugula, eta zeuk esan bezala Fermin, inon ez dela, gerozti bintzata gari. Zaten besta bekarra bat izango, Maikanen txalarekin Omanen. Hemen bien bitartean Fraile. Garaia da. Zirita da. Ondo jarria, bai. Gorpuzkera ederra dauka, Omar Fraile. Bere urtea 2013 izan da orain arte, bere urterik onena, agerraldirik aipagarrienak eta diziratsuenak 2013an egin zituen. Iaz hainbestean egin zion demoraldiari, Amisa Bongon protagonista izan zen. Mediterraneko turrean ere bai etapa batean, azken etapan ibili zen, eguneko iesaldian, taldetxo batean. Gero Flandrian, Nokereko Erse, lasterketan ere bai, protagonista izan zen, itzulian iesaldi bakarra bakatu zuen, azken aurreko etapan. Eta, horrengo agerraldia, Ordiziako klasikoan egin zuen Omar Fraile. Eta Omar Fraile hor gangurenen behera ikusita Fermin, bere abizenarekin egindako joko batekin badirudi, garai bateko Fraile egalaria, Gino Bartali, dakarrela gogora, ura alaba izen, ordua meintzat ezaguna. Fraile egalaria, Gino Bartali, baina gerora, haren bizitzari buruz, orain ikusita, horregatik egin dut aipu hori, Gino Bartaliren aikua, Fraile egalariaren kontura, baina gerora diote, Fraile egalari ez, Fraile salbatzaile izan zela, Artudutarrak 800 bat eriozatik salbu utzi zituelako bai. Iurobek, ondo ezagutzen ditu Omar Frailek. Abantela, baina gehieneko badu, horretan Omar Fraile. Esportzuak egokitzeko asko balio du horrek. Pentsa orain Italian edo ezagutze ez duen parakaren batean ibiliko balitz. Zer datorkizun ez dakizula, edo aldapako iskorba dagoen ez dagoen zeratako jetxiera. Horrek asko balio du. Hauzkoari neurri hartzen zaio. Berak badaki, hemen errekuperatu behar dut, edo hemen jo dezaket, badaki delako, hemen sufritu ezkero, gero alako atxedengune badatorrela, eta han ere martxa honetan, edo esportzu intensitate honetan jarraitu dezake dela. Berak itxu jotzen badin badu, eta gero izugarrizko zaitasuna, edo askotan rutometroak behar bezala erakuste ez duen aldapa pikoaren bat badin badago, anitota gelditu daiteke, eta oraingo onura geroko kalte bihurtu daiteke, eta horregatik inguru ezagutzeak, batez ere esportzua haundi egin behar denean, eta indarrez justu xamarta biltzanean, inguru ezagutzeak asko laguntzen. Beno, laster da, begoina inguruan, Omar Fraile, lasterketa burua, 2 kilometro azkeroztik, eguneko iesaldian, 3 lagun izan dira, gangurengo aurreneko igora honek, sakabanatu da irukotea, bulua geratu da aurrenek ginean, eta ondoren, Zirgi, frantziar gaztea, eta hau da giroa berritzen esan da, hau da giroa. Posturarik egokina harrapatzeko ahaleginetan Omar Fraile burua sartuta, ordo Antoni Zergi. Postura berberarekin. Eta gero eta gehiago erabiltzen dut, Kiakoski munduko txapeldunare horrela xe ikusi dugu. Asko lehen, justu zelaren gainean jarri eta burua makurtu egiten zuten, gerora ikusi da, postura aerodinamikoagoa dela, hau nolabait ere ezkutatzea eta besoak eta denak korputzarekin batera biltzea, eta horregatik gero eta gehiago dira. Naiz eta postura desegokiagoa da, ez da bizikleta hain ondo kontrolatzen, eta arriskuguneak edo bihurgunetsua baldin bada, horrela joatea arriskutsu xamarra da, baina jetxiera garbi eta mentzat, era horretara, pedalik eman gabe, abiadura ondixeagoa lortzen da, aerodinamikoagoa dela nolabait ere frogatu dela.
Justo berak elezuko aterazion postura horri, itxiratxo batean. Bilbon itzuliko urreneko etapa. Azken 40 kilometroetan sartu da goratu, gaurkoak 162 ditu. Ordu bat eta laurdenetan abiatu da 151 laguneko pelotoia osatu da 55. ekitaldi honi ekiteko. Gaur hasi eta larun bat bitartean izango dugu jokuan itzulia. Gaur Bilbon, bihar Gasteizen, Etzi Berriz Zumarragan, Etzidamu, ostegunean Arrateko etapa egingo da, ostiralean Aiara ailegatuko da itzulia, eta larun batean Aian izango du errematea bakarkako saioarekin, 18 kilometro pasatxoko saioarekin, saio gogorrarekin, erlojupeko saio gogorra baitute, aurtengo itzulia bukatzeko. Eta Euskaldunak 13 baino ez, Fermin, baina aurrean zeinatzean, neurri handi batean, Euskalduna protagonista. Aurrean Omar Fraile iesean, eta atzean, iesaldian ibili diren gizonek adinako lana egiten jarduten dute, ari dira egiten, Gorka Izagirre eta Igor Anton. Eraz, goiti bera orain arte, Euskal txirrendulariak protagonista lehen da bizikletekoan. Hemen da Begoñan, Omar Fraile. Begoñako tunelean. Honen bakarrik jo behar. Eta jo beharra dauka, pikin batean iraun beharra dauka hor joan da. Orain dena dauka kontra. Batetik, bera bakarrik. Indarrez, kuiztu xamar. Orain zelaigune bat izango du, baina gero bigarren mailako beste mendate bat, eta batez ere gero arriskurik handiena hemen dago arazorik handiena. Pelotoia biziluzik mango dela. Pelotasko dugari badago orain, etxeparean eta... Hori hartuko du. Hori ere hartu beharra dauka, derrigorrean gainera. Hori izan da, nola txeko du, hori hartu gabe. Zendariak orain zuzeneko azalpenak eta eman dizkio, baina uste dut, indarrez ustu bitartean Omar Frailek hortxe jarritu beharra daukala. Caja Rural protagonista, etxeko taldea, Caja Rural RGA. Bestea ez da Continental Profesionala, Murias taldea, eta ez du aukerarik Golturreko probetan parte hartzeko. Golturreko probetarako gonbidapen txartela jasotzeko Continental Profesionala izan behar da. Bulgak Honemestez Fraile, ondoren Turgi eta gero pelotoia. Eta Movistarren bi lagun, aipatu ditugun bi lagunak beti burua. Igor Anton eta Igor Anton ez bada Gorka Izagirre. Gorka Izagirrek erreleba ematen denean Igor Antonek hartzen dio txanda. Bi lagun horiek erreditu, orain arteko kilometroetan Movistar. Besteak gerorako daude, indartsuago daudenez, lan zailagoetarako. Espaldi ona llegatu ezen, itzulia orain urrena, Zemo Fuertek etapa irabazi zuenean llegatu zen, eta hori, Garoita, 6... Bai, tankideok. Bai, Alfonso. Eta orain arazokin dagoena de Toni Martin da, matxura izan du, eta gurpila aldatzen ari zaio mekanikazia. Izan du ezber hori, eta batzen ari zaio aurreko gurpila Toni Martini, eta izpik estepeko txorrinulariari. Hemen segundutxo batzuk galtzen ari da, baina konponde dute, jarri dute gurpil berria eta badoa Toni Martin tropelera bidean. Toni Martin
Euskarreko itzulian 3 errojupeko irabaztako gizona, ia zerrojupekoa ez ezik. Nafarroko etapa irabazi zuen Toni Martinek. Esan bezala, orain urrena Euskarreko itzulia 1986an izan zen Bilbon. Ez zen, gero gozau Xabiaga, gogoan izango mutiko izango zinen. Euri jasa hundia izan zen, egun guztian gainera. Somos fuertes, irabazi zuen etapa. Pero atzetik Blanco Villar, Marino, Arroyo, Marino, zen lasterketari zu eman ziona, enguren engora. Arroyo berarekin, Anselmo Fuerte irten zen, Anselmo Fuerte estekabean harrapatu zituen eta berak irabatzen etapa. BH-rekin Bilbon, geroztik itzulia Bizkaiko hiriburuan sartu gabe zen. Mugari gabe, Erne. Tremendo Omar Fraile, lasterketa buruan bakarrik. Santurtziarra. Hirugarren itzuli ari da egiten aurten Omar Fraile. Itzuli handirik ez du. Gerozteko lasterketarik ez du oraingoz Omar Frailek. Gerozteko dorrea. Loko paisaian berri xamarra. Gure helikopteroren zat helipuertua gainean duela. Eraren zat. Hala jartzen du da. Guggenheim. Diferentziari, hendik hainbestean ustezio, hainbestean. Bai. Txuko, pasatxo, bada zerbait. Emanaldiarekin hasi garenean, zenbatzen ditut erdi. Minutu bat gehiago, hortxe. Izango zen. Itxartema kilometro egin dituzten geroztik eta minutu bat handi hortik eta. Horbi kontu azken narratu behar dira, alde batetik aurrekoen joa, eta atzekoen atxadare bai. Atzekoen nahi dutenean, erritma bizitu eta Omar Fraileren gana gerturatu bakarrik ez. Harrapatu ere nahi dutenean harrapatuko dute, baina uste dut bere meritua ezin dugula eskutatu, baizik eta goraipatu egin behar dela. Aldamenean duela ordoa Omar Fraile. Orain berriro udaletxeruntz eta handikan Galdakao aldera Gangurengo beste alderdiaren bila. Beste eguraren bila. Elmugatik pasagabe alegia. Honek ere polita behar du Xabiaga. Horrela hiri batean zeu bakarrik lasterketa buran. Horren honenak eman zela, Fraile. Gauzatzeko ez eta egin bat ere aukerarik izango duen, baina behintzat hor geratuko zaio, hor geratu zaio pasaera hau eta gerora gozatuko du. Gerora berritzen duenean egoera gozatuko du. Hortik pasatzen den bakoitzean. Uste dut gainera txirrendulariak protagonista izatea lortzen duenen lasterketa handi batean. Eta lasterketa hori norberen herriko baldin bada, sentiberotasuna handia duela, eta egunero umetatik ezagutu dituen lekuak iaia berari hor egiten dioten baldintza batzuetan ezagutzea, hori ezur muinetaraino sartzen da eta hor gelditzen da beti. Uste dut hau bere gozagarri izaten ari dela, sufritzen ari da biztan da protagonismoari eutxe egin nahi diolako, baina hor zale diren eta zale ez diren, hala tokatu diren eta txaloa jotzen dituzten zaleen berotasun horrek, uste dut asebeteko duela bizitzen ari den esperientzia. Udaletxo dori pasada, lapa gora orain Omar Fraile, orain aldapako eskorra dauka hemen. Min emango dio, horrelako aldapatxoek, hau da, erritmoa hausten duen edozein zailtasunek eskastuta dauden hankazangoetan min handi ematen. Egoinari gobernu orain berriz ere.
Eta hemen ez aldaketarik. Deustuko Unibertsitatean pare-parean orantxe pelotoia. Hemen Tirgi. Gero, zabega ez du esan, baina ziklista dain favori izateak arrisko hau ere badauka. Denek egoera onartzea, Movistarrek dena ondo estu lotuta eraman nahi izatea, gertaliteke. Aurreneko hile egiten duela. Aurreneko etapan ezetik, ondorengoetan ere, hau gertaliteke. Lasterketa hain lotuta eramatea ez da ikusgarria izaten, hori argi eta garbi dago. Bat favorito garbi denean eta talde sendoa daukanean arriskua egoten da. Eta uste dut txirrendularitzak eta orain oso hausnarketa sakonean sartuko ginateke, baina neurri batean txirrendularitzak ikusgarriago izan nahi baldin badu, lotur hori hautsi beharra dauka. Eta lotur hori hausteko moduetako bat, taldeak kopuruz urritzitzea hori da. Eta adibideak asko dauzkagu. Iaz Polonian egin zen, ez? Halako probatxo bat, seiko taldeak egin zituzten. Eta hori bera, hau da, naiz eta irteeran bederatzi txirrendulari izan, lasterketaren baldintzek, lasterketa buruan, txirrendulari gutxi uzten dituztenean, hau da, kontrolana, talde batek ezartzen duen kontrolana desagertzen denean, eta buruz buruko edo orpoz-orpoko lehia hasten denean, orduan da benetan ikusgarria eta bizia txirrendularitza. Eta horren lekuko, eta gaur egon sarean, YouTubeen nona ikusi daiteke, aurreko igandean ez atzo 8 jokatu zen Gante Bebelgen klasiko handia izan zen. Favorito nagusi guztiak, iaia inolako taldekiderik gabe, elkarren arteko lehia polita, elkarri erasoka, han ez dago aldamenekoak edo nere taldekideak egingo du lotura lana norbaitek aurkariren batek ies egiten baldin badiz. Norberak atera behar ditu eltzetik babak. Eta horregatik da, txirrendularitza momentu horietan hain gustagarria. Orain, azken batean, favorituek ez daukate aurpegi emateko inolako beharrik. Zergatik, talde kuadrilla edo mutil kuadrilla handia dutelako edozein egoera gaizto ere kontrolatzeko. Eta uste dut txirrendularitza lotura horretatik kanpo dagoenean, lotura hori apurtzen denean, askoz ere gustagarriagoa dela, favorituek ere alabeharrak eraginda mugimendurako beharra sentitzen dutela. Hemen taldeak 8 dira, itzuli handietan bederatzikoak izaten dira. Antoni Turgi, iesaldiko frantziar gaztea, Begoñako aldapan, eta pelotoian atzean. Azaldu da pelotoia, harrapatu du pelotoia begistan, honen bestez Fraile eta ondoren pelotoia handia. Pelotoia handia, 150 izango dira. 150 baitira denera. Golturreko 17 eta gogoratu bi talde gonbidatu ditugula aurtengo itzulian. Kofidis eta Caja Rural Erregea. David López bainendik ere. Katalunian ondo ibili da Barakaldokoa. Katalunian maila polita eman du David Lópezek. Ja hemen asmatzen duen Mikel Nieve dut hemen talde buru bezala. Henao hemen da. Sergio Luis Henao. Horain bihurteko itzulian. Ibili izan, izango duzu lejanan, Betankurrekin lehia bizian, oso demoralde polita egin zuen Henao 2013an. Gero arazoak izan ditu, bateko bere pasaportean balore anormal xamarrak izan zirela eta alako ikerketa bat egina izan zuten bere datuekin. Bitartean geldi egon bat izan du, orain hemen da, orain nola den, ikusiko dugu. Astean zehar ikusiko dugu. Ez berdin, baina neurri batean esango nuke Simon Gerrantzen antzeko prozesu baten ondorenean datorre. Da, lesioetatik eta etorri eta txirrendulari ona izatez bai, berezkoa izan bai, baina gorputza behar bezala doitu gabe daukan txirrendulari dela Sergio Luis Henao. Ez dagoela, puntuan.
Eta urte gari honetan, uste dut, baztertu zela talde, bega, martxoan, bai, martxoan. Martxoaren emeletzian, San Jose egunez, baztertu zuen taldeak, azken probetan, esan bezala datu, susmagarriak izan zituelako. Ikerketa bat egin zioten, altuerako ondorioak argitzeko, zen ere herri honek, oron bizita, 2000 metrotik gora, Sergio Luisenao eta naia, Sebastianenao. Zan bezala Eskaik talde buru bezala, Mikel Nieve izango du. Eta Movistar taldea bezalaxe, aurreko astean, ostiraleko etapa behintzat, haian amaituko den etapa, ikuskazan izan ziren. Eskaik, eta ostegunean, Movistarrekoan bezalaxe, Zumarragan, Antigua Gualdapa, Movistarrekoan aurretik. Ibili ziren, Eskaikoak. Eta ez mutilak, baina jakin badakit, gure ingurumari haietan, Patxi Bilare, bere autoarekin ibili zela. Eben Omar Fraile, azken 25 kilometroetan sartzear da Euskal Herriko itzuliko aurreneko etapa. Etxeko bat protagonista. Pedal kolpe ona darama, bizia, kadentzia polita, egokia, ez bizia. Eta biziketa gainan horrendi. Bai, lankideok. Aurrera, Kontxo. Gurekin dugu Piloko alkatea, Ibon Arezo, arratsaldeon, Ibon. Arratsaldeon. ¿Cómo se está viviendo la carrera? Bueno, un día precioso, la carrera muy bonita con esta escapada. Aquí la gente tiene una afición terrible, o sea que todo redondo. Una gran carrera en un marco incomparable. Sí, Bilbao está precioso, es la salida además de la vuelta, un día de fiesta, todo estupendo. Eskerrik asko, Ibon. Zuei, bai. Da mozteko horea. Omar Fraile esaten ari nintzen, usabiaga gauza bada nekea pilatzea, nekearen ondorioak hor biztaratzen hastea, baina honek oraindik eutxe egiten dio posturari batzuk, naharmen geratzen dira nekearen ondorioz mugimenduetan ibilera baldarra anutzen batzen zaie, honek ez du horrelakorik. Ibilera itxusitu, aldrebestu egiten zaie, eta nekea erakutsi egiten dute. Batzuk, ezkutuan gordetzen dute, eta esan bizikleta gainean jarrera oso aproposa egoki eta doktore dauka, Omar Fraile bere gorputza egiturare alaxe da, eta nekeak joxa martuta joan arren egia esan itxurari oso ondo eusten, eta hori ere berezko izaten da. Orain, eskertuko lituzke. Erlojoren kontrako saioetan, izaten dituzten heldulekoen gehigarriaiek edo garai batean, iraupeneko probetan, furi-furian, Mikele Bartoli handiak jarritako gehigarriaiek. 130 kilometrotik gora da namatan, lasterketa buruan, badira batzuk. Beira, pelotoian erritmoa bizitzen ari da, eta 30 segundua aire handizkia. Hori da aldea. Omar Fraile ondo doa, indarrez guztu xamar, egindako esportuaren ondorioz, horrelako iesaldi batek edo zeini indar kopuru handia lapurtzen diolako, eta pelotoi askoz ere biziago doa, eta hor erritmo desberdintasun horrek aldea janarazi egiten du. Pelotoen atzealdean eskubialdetik dektik quick stepekoak ari ziren aurrera egiten, Mersman zijoan hor besteak beste, Mersman etapa garaipenerako hautagaia izan diteke, etapa pasa behar du. Lehen lan egin da, begira orain, Gorka, Izagirre eta Igor Anton pelotoi atzean. Hauek egin dute gaur egin beharrekoa. Eta hau izango da, ondorengo egunetarako ere, izango duten lan martxa. Eskailaren mailak eta era honetan. Hauek lehen da biziko kilometroetarako, eta ondoren entorriko dira, segurazki, Visconti, Jose Herrada, eta kaso azkenerako, aurreko larun batean Miguel Induren saria nola ibiltzen ikusita, Jon Izagirre behar bada, eta Beñat, hori da, biak nola ibiltzen ikusita, bi horiek izango dira, azken kilometrotako lanik, mailarik handieneko lana eskatzen duen eginkizuna beteko gutenak. Orduze pelotoia goiti gutxita bakoitza bere adarra antolatuta Lan Premieridak ordezkaritzare pasada Lan Premierida Ruikostarekin eta Sky ere ez dago favoritoak beste batzu direla eta
kontu hoienpean ezkutuan gelditzeko borondatez, Katuxak ere ari da agertzen. Eta bizioso, ez da garai bateko bizioso abiadura bizi ez duen txirrendulari hura, baina pedal kolpe honarekin dago, eta mendateak ondo gainditzen dituen txirrendularia da, larun batean garaipena lortzeak erakusten du sasoit ondo dagoela, eta uste dut Simon Espilakekin badera, gaur ere, aragoarrak lan txukun egin dezakela. Lotoko ordezkaria Toni Galopan izango dute, etapa izerako, Toni Galopan frantziarra. Aurrez ordea hau menderatu behar dute, hau bereganatu behar dute. Omar Fraile. 2 minutu zazpiko errenta une honetan. Pixkanaka galtzen. Asko ari da egiten alere. Etapa ari da egiten Omar. Igoera buruan hasiko da, hori bai. Igotzen hasi eta uste dut bere ala jango dutela. Han bai antzemango dela benetan izugarrizko erritmo aldaketa, nekiak erabat janduen eta garaipen gozez dagoen pelotu den artean. Lau kilometro inguruko igoera dute. Galdaka bat igoera. Eta igoera tentea zenbait lekuta. Igoera tentea. Ez dira kilometro asko, baina zerbait bada. Begira BMS ere. Fili Gilbertekin gaur itxaropena izango dute. Fili Gilbertik onenak, 2011 urtean ezagutu benuen Fili Gilbert ark behintzat, airean pasa beharko luke mendate hori, eta gero errematatzaile esena kaldu ez badu behintzat, protagonista izan daiteke Fili Gilbert. Baina hori bai, izena bakarrik ez. Pedal kolpea beharko du Fili Gilbertek ere, iraganeko kontu zoragarrietatik haratago gaur protagonista izan nahi bat imaz. Agebier ere ordoa, hirugarrena du, Jean-Christophe Perot. Agebierren bestea, Guillermoz Perot adina badabil, gainera Perot bere aitortu zuen atzertu kriteriumean egin zuen mugimendua zuela egin bere burua kontuan hartuta baizik eta Guillermozi egin izan zuela lasterketa gero egoera hartan ikusi zuenean bere burua bapaten ala erabaki zutela egoera ari alaxe zuko ateratzea, baina Guillermoz zutela talde buru atzerteko kriteriumean aitortu zen Perot. Bai, Fermin. Horrela, Alpuntxo? Bai, Omar Fraile ja nekea igartzen hasi da, ordekan ere zuti jartzen izan da bizikleta ganean, eta badaki ganean daukala tropela, Galdakoko kaleetan da lasterketa burua Omar Fraile, laester ekingo dio gangurengo igurari eta sekulako etapa egiten ari da Santurtziarra. Hemen da Galdakon. Aldapa gora hasiko da laster Omar Fraile etapa hundiari da egiten bai. Baiaz egin etzuena, ari da egiten aurten. Orain bi urtekoaren antza dauka gaurko Omar Fraile. Orduan protagonista iesaldietan eta aurten ere bai. Orain bi urte. Bizkaia llegatu zen etapan. Azaldu zen lejanako etapan ibili zen aldekin da. Hiru minutzen gainera. Lehia, mantzen egunari. Egun hartan ezagutu genuen aurrenekoz modu honetan Omar Fraile. Oso horren bi urteko hogeita bi urte izango zituen. Hogeita bi urteko mutikozkor bat hemen itzulian maila hartan ikustea garritu gintuen. Eta gero izan zen errekuperazioak eta ondorengo egunetan ere izan zen protagonismoak. Azken aurreko etapan urrena, eguraldi txarrarekin, amets eta biak elkartu eta lasterketa buruan jobetean azatu zirenean. Ia pelotoi erdi erretiratu zen eta hauek erretiratu ez zen. Hauek protagonistak izan zen. Gero portek, eman zen errematearea zingoen egunari. Lehen Kortezubin bertako txirrendulari baten nahiko egin dugu, ez gara, hartu gero larra batzutik pasa direnea Jesus Loroña hundie bertakoa zela, baita Mikel Artetxe eta txirrendularitzarekin lotura duen eta Eskai taldeko entrenatzaileetako baden Xabier Artetxek eta Galdaka on, esan dugu, lehen Igor Anton bertan dabilen gizona bertakoa dela, eta Ramontxu González Arrieta ere, hementxekoa, Galdaka oztarra izan zen ere.
Ramontxu González Arrieta, eskalatzaile Pinaskoa. Joanes Omarriba hundiaren senarra. Aldapa gora astea Romar. 45 segundo. Behin, A8 autobidea zeharkatzen duenean eta eskubira giratzen duenean, hor hasiko da benetako aldapa, eta arekin batera etorriko dira benetako komeriak. Lan Premerida, pelotei buruan erritmoa bizitzen. Hone poza maten. Movistar ez den beste talde bat hor buruan ikusteak poza ematen du. Eta neurri batean hau iragarri du Jose Luis Arrietak. Jose Luis Arrietak lasterketa kontrolatu nahi du salkapen nagusiari begira. Zeren berak esan du. Etapa garaipenaren jokoan ibili nahi dutenak gero haiek hartu beharko dute erantzukizuna pelotoi buruan. Eta hori ari da gertatzen. Haiek lan izailena egin dute, askotan asko utzikeria izaten duten lan hori egin dute, kilometro askotan eta lehen kilometroetan lasterketa kontrolatzea eta lotzea, ez ies egiten uztea, eta orain, garaipenerako Movistarrek baino tresneria hobea duen taldeak badira, eta esan, haiei dagokie orain egin beharreko egitea. Horregatik hasi dira agertzen hor, etapa garaipena helburu duten taldeak, besteak beste, Lambre. Rui Costa ere horrelako amaietarako oso gizon egokia baita, ondo baldin badago. Airan kideok. Aurrera, Alfonso. Eta Omar Fraile gangurengo lehen emaldetan jalanik, badaki gainean daukala tropela, baina aurra atzera begira Omar Fraile, eta gainean daukala jalanik tropela, Omar Fraile. Aurre hartu diote, auto eta Minutu erdia. motoek beraz, badaki zer datorkion. Metroak bezala eroriko zezki orain segunduak. Omar Fraile. Berak metro bat egin ala, segundu bat gutxiago izango du bere aldeak. Ja, hartu da pelotoia gainean duela eta hori aski du. Hanka Orain, urrengo egunetan datorkion kontutan hartuta, kasi gehien komeni zaiona da, alik eta gutxien negatzea. Berdin di orain, 4, 5 edo 8 minuturekin helmugeratzea. Orain, alik eta indarrik gehienarekin, edo gutxien gastatuta helmugeratu beharko luke, horrek, biharkorako errekuperazioa bere zailean erraztu egingo dira. Hemen da burua, nahiko lan aldapateratzen orain Omar Frailek. Hemen Igor Anton ikusi genuen Espainiako Bueltan, Usabiaga 2011an, 19. etapan Igor Anton aipatzen dugu, baina egun hartan Gorka Berduok ere. Sekulako lan egin zuen. Gura gakoetako bat izan zen iesaliar arrakasta izateko. Zentziren, Diatxenko Astanako eta Brusegin. Hori da. Marte Brusegin. Gehin irantzun da, Brusegin, Igor Antonekin. Eta Brusegin iesaliatan izatea ere kalte ez, aurkari izanagatik. Igor Antonen garaipenaren erdia, Berdugoren izan. Atzean honezkero mugimendu pixka bat hasita egongo da. Eta aldaparik ez dela, galde dizaiotela une honetan Omar Fraileri aldapari dagoen ala ez. Hor aldapa dago. Zenbait lekutan, eta leku horretan bereziki eta ondoren atxeden alditxo baten ostean izango den zuzengune batean, ez da luzea baina zuzengune batean, han ere piko-pikoa da. Begira hauek, pelotoiaren atzeak erakusten du hor zer dagoen. Honenak ikusten ditugu, indarrez oparoen dabiltzanak, eta dabiltzan lekuan ia badirudi zelaigune izaten dira aldaparik gogornen ere, baina hemen dago, hemen ikusten da zer dagoen hor. Gorka Izairre, Anton, Ludwigsonen ikusi dugu, Tondi Mulanek itxaropena, batez ere azken errojupekorako. Tondi Mulan geldi egon da, 2 asteko entrenamendu saio luzeak ateatu omen ditu Euskal Herriko Itzulea buruan zuela. Euskal Herriko Itzulea aipatuta horrean, berak azken errojupeko aipatu duen. Egin Tondi Mulan entzat, oso errojupeko, proposa den aiakoa. Nik ere aldrebesa dela esango nuke. Horregia, oso penditz pikokoa. Mendateak etzanagoak balira eta garapen luzixagoa mugitzeko uste dut okiagoa litzatekela ibilbide mota hori beraren. Eguneko protagonista, iesaldia urrutien eraman duena Omar Fraile. Etapa maieran podiumen izango da. Ekapen osagarrietako aurreneko postuan baita Omar Fraile.
Gangurengo bigarren igoera honetan galdakaotik gora jende hartzean ari da geratzen. Eta hori... Hemen mugimendua, Arredondo hor, trekekoa. Galopen izan diteke mugimendu sortu duena. Guillermoz. Hage bierre orain. Dena ipatu dugun Guillermo txikia, igotzailea. Zerren aldaketa bizi-bizia du Guillermozek. Hage bierre zaikatzen nagusirako. Perodekin eta gizon honekin da. Trekeko Arredondo kolombiarra. Ergote bizi-biziarekin. Guillermoz. Igotzailea. Oso bizi, oso bizi. Pedrokope harina-harinarekin, atzera begiratu gabe, bere buruarengan konfiantza erakutsi gainera, Eta galopan edo zinbelen zen, Xabiaga, neut. Bai? Galantza daukat. Zin izan daiteke, bai. Zinbeles izan daiteke. Arredondo. Trekekoa kolombiarra, Arredondo. Atzekoak ez dira parte, Ez. Zabek orain, hiru elkartu dira eta hiruen arteko hartu manonaren partez atzera begirasi dira, elkar markaketa. Bai. Aurrera, Alfonso. Zuek esan duzu, Arredondo atzera begira, gainan dute tropela, nahi du, orain lotukoa erasoan ari da, Hage bierrekoa erantzute, gainan dute tropela, eta aurra egin nahi du lotukoak, hirukoteak aurra egin nahi du, baina gainan dute tropela. Hor da irukotea, pelotoia gainan, pelotoia handi xamarra. Orain di bai, luzatuta baino ez da usten, Eta hori ez taldea. Bueno, usteko motiborik ez dago, eta parrainak eraman duten bezala eraman da. Horremen hartu eman hobexiagoa. Parteko borundate izugarririk gabe, beti ere atzekoen peskiza edo kezka dute. Eta horrek esan nahi du zertxo bait zuhurtzia jokatzen ari direla. Julián Arredondo iaz protagonista izan zen Italiako giroan, iaz etapa irabazi zuen, Mendiko sarirako leian lanak eman zituen Arredondo. Den ere esan dugu, igoera hau nola igo, halako txirrindulariak izan daitezke protagonista. Igoera ez da oso bizi izaten ari, horren bestez, areizken aipatu ditugun, bai Matthews, bai Swift, bai Spilak, Kiakuski bera uste dute horiek garaipenerako Swiftekin batera eta aintzat hartu behar direla. Txorroka, proteen, atzialdean dabil. Hau da burua! Eta hau da, igoerak duen beste zatirik zailenetako bat. Hauxe. Goitik engugera, amaik zerdi geratuko zaizkie. Eta eman beharreko jaitxiera da. 2 kilometro. Mendaten pankartarako. Eman beharreko jaitxiera, ez da jaitxiera piko-pikoa hasieran ez behintzat. Ez da otarteri. Pelotoia hundia, gertu du irukoteak. David López datorratzetik. Katalunian bezalaxe oso maila hona ematen. Barakaldo zarra. 2 kilometro. Mendaten pankartarako. Bruno Pires atzen gabitzen. Orlanskira hau. Pelotoia hundia oso Gangurengo bigarren igoeran. David López. Eta David Lópezek errimuan igoko du. David López ez da errimua apurtzeko eraso bortitza duen gizona. Errimuan igotzen du. Eta Niebek, zer egin dezake Niebek? Aurreneko 10etan buka dezake. Zer gehiago lor dezake Mikel Niebek, saikapen nagusiaren leian buru belarri murgilduta, ze iruditzen zaizu? Nik uste dut 10 barruko gizontzat seguru jotzen dugula, eta, bueno, apustuak baikortasunera arrisku pixka bat egin ezkero, 5 barruan ibil daiteken gizona dela ikus genezake. Eta ikus genezake, besterentzat lanen aritzen den, txirrindulari batek askatasuna duenean, zen olako onura izan dezaken. Hori aztertzeko behintzat balioko digu, aurtengo ekitaldiak Mikel Nieberen inguruan. Hori, zeinek esan behar zigun, Mikel Niebe ezagutuko genuela, Eskai bezalako talde batean, talde buru lanetan, Euskal Herriko itzulian, kulturreko lasterketa handi batean. Horrek erakusten du, Mikel Niebek bere apaltasunean eta profesionaletako debuta berandu eginagatik, zen olako bilakaera izan duen.
Astanak, eta paitzerako Luis Leon Sánchez dauka, Astanak Tarame dauka, Luis Destra dauka. Erritmo aldaketak, bai, baina iraupenik gabeko erritmo aldaketak. Hor lotura lan egiten Jon Izagirre ikusi dugu, Movistarrekoa, eta Kibiakoski oso erne, bere eskuinetara orain favorito nagusia, Nairo Quintana. Bangarderen ageri da, eta berriro David López. David López, Jon Izagirre, euskalduna protagonista aurreneko etapa honetan. Beste erritmo aldaketa bat. Astana berriz ere. Tarama izan daiteke, hor erritmo aldaketak egiten ari den gizona. Eta Jon Izagirre berriro erantzuten. Begira lehen esan dugu, anaietako bat, oraintxe bertan, sasoi zarazoak izan dituelako, kaskasiago dagoenak lehen kilometroak egin ditu, eta Jon Izagirrek eta Beñat Intxaustik larun batean Miguel Induren sarien erakutsi duten nolako indarra duten, eta uneri zailenetan, exigentzia fisikorik handia dagoen lekuetan, Jon Izagirre begira nola ari den erantzuten, behin eta berriro erasoei erantzuten. Horrek, sasoia eta errekuperazioan erakusten dira. Lanean ere badaki Jon Izagirrek. Hober denean jotzen asmatzen duen egitakoa da Jon. Lasterketa oso ondo irakurtzeko gaitasun aparta dute bi anai. Atzealdean geratutako jendea. Eta Sergio Luisen hau izan daiteke. Tranquilo. Que tiene uno solo, tranquilo, tiene uno solo. Esa es. Hori Sergio Luisen hau da. Eta mugimendu hori hor egin duenerako Bai, ondo dagoen seinale da Fernández. Min eman du horrek, min eman du. Horren pizun erritmo aldaketarik horkitzen bai izan da. Eta iraupen ematen ari zen. Orantxari da. Zuzatian. Segi egiten duena. Zati bat aiaztean ibili da. Hainbestean ibili da. Erraldia ipagarririk izan, baina gora behar hundirik ere, gultzeko mailan, hemenako pixkanaka gora egin du. Astanako iruzpalau lagun ageri diran, eta nik uste, beste Escarponi, Taramae, izan daitezkela. Luis Leon Sánchez bai. Landaren arrastorik ez dago aurreneko postuetan. 100 metro geratzen dira lapa behera azteko. Eta gero 13 kilometro muga. Eta lehen zatia eman beharrekoa. Erreleboka eta pelotoiak lan hona egin dezakeen ingurua da. Lehen egiteko zatia. Eta atzen ere orain kontrolanean Movistar. Bate egitea aratzeko taldea Eskaiko Gizonarekin. Mendate pankarta hor dute, horrez aurre. Kasunetan Beñat Intxausti dator tiraka. Mendate pankarta bertan. Astanakoa erasorako prest, Baina zabalagoa. Etxera azkarra, eman beharreko hori bai. Kibiakoski ere oso erne, eta Kibiakoski gizon azkarra da. Lehen urtean ez du ahaztuta izango. Zenbat alde salkatu zen 3. postuan eta urten aurreneko egunetik garaipena nahi duela ikusten ari da azken kilometroetan. Oso erne, oso ondo kokatuta eta gaitasun honarekin. Hori bizioso da, larun batean Miguel Indurain txari irabazitzen dizuna. Atzean geratu diren gizonak dituzu hemen irudietan. Karrera aurrean dago, hemen dago karrera. Hemen dago karrera.
Eta berriro, Jon Izagirre kontrolan zorrotza egiten bere taldekidearen talde buruaren mesedetan. Elkartzen ari dira, biltzen ari dira, pelotoia handitzen ari da berz ere. Azken kilometroan luzatu handia eman dio Sergio Luisenaok, baina behin aldapa bukatuta berz ere jendea elkarrengana biltzen ari da. Hor sprinterrek, edo bueno, hemen da biltzen sprinterrek, taldekide asko dituzte inguruan, beraz, kontrolan oso ona egin dezakete, eta uste dut, sprinta ziurtatzeko aparteko arazorik ez dutela izango. Hemen ikusten dugu, goitiperako joera dauka, hor Kirilenkari da orain saiatzen, baina pedal asko dago eman beharra azkar joateko, eta bata bestearen atzean gurpila hartuta, babesak duen abantaila hori baliatuko dute, etenik gabe denak errezkadan joateko. Eten txiki bat dago, 6 lagun nabarmendu dira, eten txiki bat badago, eta hori konpondu nahi duenak berehala konpondu behar du. Hori da honena, Zuloa handitzen utzi ezkero, gero komeriak ere handitu egiten dira. Zuloa bakarrik. Zartzen ari da talde handia. Da Bilbora jaitsi eta kokapen ona hartzeko leku askorik ere ez dagoela, Sprinta ondo lehiatu nahi duenak, orain hor peloto jatzen joate ez du nahikoa, baizik eta buru aldera etorri behar du. Luis León Sánchez da bilor buruan, orain bere taldekide bat. Oso borrokalaria ez dana taldeko gizonak. Bestra ere mugitzen ari da. Baina gorakoan hauzi ez dena. Ez hautsiko da jetxira honetan, baina errepide zabalain zoru ona. Bihurguneak ere erraz ikusten direnak dira, ez dira oso itxiak, berraitxurakorik eta ez dago, baizik eta erreferentziak ondo ikus daitezke, eta barrutik zabalera erraz hartu daiteke, beraz ez da jaitxiera teknikoa. Jaitxiera gozoa da, ezagutzen ez duenak, eta jaiotasun tekniko apartik ez duenak ere ondo jetxi lezakeen mendatea da. Hori Toni Martin dela esango nuke, eta uste dut Ethics taldea, Mersman, Kibiakowski, hor aukera politak dituzte. Toni Martin oso gustoko duen postura da hori aldapa behera. Eta berari da bai, berari da hor buruan, errima markatzen. Toni Martin handia. Eta lehengo jetxiera gozoa eta ona bat zen, hau zerik sanik ez. Lehen hemen ikusi dugu eta orduan egin dugu Omar Fraire Goitibera nola zikoan ikusita, Fraire egalariaren kontua eta ipua. Oso jetxiera azkarra, hau askoz ere pikoagoa delako. Hemen pedala izagoen beste eragin beharrik, azkar ibiltzeko. Den aipatu ditugun, bi postura desberdinak. Toni Martin erabat makurtuta eta atzetik Bestra berriz, zelaren gainetik, burua goiti bera jetxiz, lehengo esan dezagun estilora edo. Eta atzetik, Kirilenka de, baina Kirilenka ere lehengo estilora. Eta Kibiakowski ezkerrera munduko txapelduna berriz, tutu horizontalaren gainean, ipurdia jarri eta gehiago etzan da bezala, altuera gutxiago hartuz. Gravitate zentroa zertxo bera jetxiz. Toni Martin bezala, begira, bi postura desberdin, hortxe ikusten ditugu. Biak ere aerodinamika bilatu nahi. Hortxe garbi ikusten da, oso irudiona, bi postura desberdin horiek azertzeko. Errofaren kontrako espezialistarik handienetakoa Toni Martin. Euskal Herrian lau etapa garapen ditu. Iaz bi irabazi zituen. Eta ahozabalik eta zaleak, ahozabalik askotan utzitako txirrendularia da Toni Martin. Ematen dituen erakustaldiak eman eta gero.
bizikleta gainen eskuzabala da oso. Taldekideentzat oso eskuzabala jokatzen duen gizona da. Urteko turra horren lekuko. Zer egin zuen? Kiakowskirekin. Bai, bere mesedetan ez ezik, bestere mesedetan, esan nahi baita. Orain hasiko da kontrol lana egin nahi duten taldeen bete beharra. Orain jetxiera amaitu, eskuira hartuko dute eta hor erreleboek eta lotura lana egiteko eta sprinterrak kokapen onera eramateko eginkizuna orentxe dago, hasi behar. Hor gizon bat, atera egin da, Fran Eslek zela uste dut. Fran Eslek jetxiretan, orain ere arazoekin. Askotan izaten ditu arazoak Fran Eslekek. Erne lotoko mutil bat mugitzen ari da. Eskuialetik, loto sudaleko gizon bat aurrera, bueno, usabiaga zerrendari begiratu bat eman behar dugu, gizon azkarren zerrenda espain bestekoa, badira batzuk, Den Swift, da, zein onden, baina gizonik azkarrenak, pelotoiko gizonik azkarrenak, Den Swift, Matthews, Impey bera ere kontuan hartu beharko dugu. Mersman, Galopen, seguruenik izango. Kiakowski bera ere akaso sartuko da. Van der Sande. Rui Costa ere ahaleginduko da. Hor sortatxo bat badago. Loto Sudal. Ez dakit, Bart de Klerk ez ote den. Kataluniako boltan lider izandako gizona. Horreko egunean iesaldi harrapatu eta Erne Kiakowski. Munduko txapeldunaren mugimendua. Elmuarako bost. Hain egoteko asmotan nun baita azkenerako. Baina Kiakowski hori egin duenerako, uste dut Mersman ordela eta arengan izango dutela itxaropena. Hori kontrolanerako mugimendua gehiago zen, Barteker lozeko mugimendua berak ies egiteko baino. Mugimendu asko eta konfiantza gutxi dago. Indarrak alperrik xautzeko, inolako gogorik ez dago. Ez baitako benizaten. Zenbateko pelotoia, handia. Berroi bat, izango dira. Eta kontrolanan gutxi, erasoa asko dago. Baina bata besteari jarraitzearen poderioz horrek berak lotzen du egoera. Horikakoak ere eusten ari dira beraz horikakoak. Matthews horra, eta Impey ere bai behar bada. Etixeko gizon baten mugimendua. Berriro munduko txapelduna. Erlojuaren kontrako saia munduko txapeldun izandako Tony Martin. Etix uste du kontrolana ezarren egita bilela Mersmanen mesedetan. Hori da nere irakurketa. Eta horretan bi munduko txapeldun. Gaur egungoa iraupenekoa. Michael Kiakowski eta Tony Martin. Erlojuaren kontra munduko txapeldun izandako gizonari dira. Tinkov Saxo. Kiserlowski ez ote den. Tinkov Saxo ere garaipen premian dago. Bi garaipen baino ez dituzte. Bata Peter Saganek Tirreno Adriatikon, beste Andaluzian Alberto Contadorrek. Itzuli zein egun baterako dituzten bi talde buruek lortuak. Usta txikia da. Oleg Tinkov Ugazabarentzat. Orain zuzendari aldaketa egin du eta orain Jonekin emaitzak etorriko diren itxaropenean da Oleg Tinkov. Aiden harrapatuko dute. Erritmo oso bizian orain pelotoia eta erritmo hori ustez zail da. Etapa bukatzeko 2 kilometro besterik ez. Eta kontu garbirik ez duen. Eta
eta hor lehen hainbat txirrendulariren herrietatik pasa direnean aipu egin dugu, Bilbon esan dezagun, hortxe pasa dira, bera biziren lekutik, eta Iñaki Gaston makina bat aldiz errepide horietan ere, etxetik atera orduko errepide horietan ibilia dela Iñaki Gaston. Eta inguru hietakoa, Arsenio González ere. Beno, haren etxe aurretik, umetako etxe aurretik pasatakoak. Lehiatzen ari da Arsenio González. Masterretan, lehiatzen eta ondo. Ondo. Hau Fili Gilbert, inundik ere. Eta Erne Kofidi, Julian Simon doka, Kofidi ze. Haren itxaropenean, orain Loto ere bai. Matius ondo kokatuta, Matius dator laugarren postuan. Loto, Van der Sande doka. Kibiakoskiren gurpilean. Etisek hartu nahi du orain erantzun gizuna. Hemen dira, moiuan eskuira hartu. Udalekoak sartu dira, perotoi buruan. Toni Martin, erorian atzean. Hainbat txirrendula erori dira. Toni Martin. Matius entzat esprinta prestatzen ari dira orain horikakoak. Ja, Loto Sudal, Van der Sande, Kiakoski bera ere hor da, Matthews erditik. Ja, Matthews! Horikaren garaipena. Kibiakoski bigarren. Horikako Michael Matthews entzat garaipena Bilbon. Euskal Herriko itzulean honen beste, bigarrena, Iaz Gaztizen eta horten Bilbon. Eta Ilnur Zakarin hirugarren. Matthews, Kibiakoski, Zakarin. Hau da penagarria. Amaieran Zoritxarreko erorikoa. Por allí. Michael Matthews. Venga, sigue. Matthews, Kibiakowski, Ilnur Zakarin, aurreneko hiru postuetan. Muy bien, Matthews. Muy bien. Tira. Kanberrakoak denboraldiko bigarrena du, aurreka Paris Nizan. Lortua du Michael Matthewsek. Atzo herri esan izan horikak eguanekin izan zen aurrena eta bigarren. Gaur Euskal Herriko itzuliko aurreneko irabazi du Matthewsek eta Euskal Herriko bi hiribu izan ditu Gasteizen eta Bilbon. Eta uste dut biharkorako lasterketaren gidoia garaipen honek neurri batean idatzita utzi duela. Elastiko horiari eusteaz gain, garaipena irabazteko, garaipena berritzeko hautagai nagusia Matthews denez, uste dut horikak egin beharko duela kilometro askotan kontrol lana. Hor dugu errepikatuta ailegaera goitik ikusita. Hor da Toni Martin. Kiakoskiren gurpila Matthews. Katuxako Zakarina da? Zakarin, Ilnur Zakarin, hirugarren postuan zerkatu da. Aixe Matthews. Lehen urteko hirugarren postuak postu batean hobetu ditu munduko txapeldunak, Kibiakowskik, baina ez da nahiko hori garaipena eskuratzeko. Nonbait, Merck manifestamen ari bat. Horika Grinetxen garaipena, nire Stephensen taldearen garaipena Bilbon itzuliko aurreneko etapa honetan, denboraldiko bigarrena Kanberrako ziklista honek lortutakoa. Eta Matthewsek 24 urte ditu. 24. Kiakowski, Zakarin, Francedekoa, Kevin Reza, Toni Galopan, Lotokoa eta Julian Simon, Kofidiseko dizuna. Hogeita munduko txapelketa irabatzen 2010ean. Eta World Tourrean gerozti, daunen etapa 2011an, 2011an Espainiako bueltan bi etapa, iaz Euskal Herriko itzulean etapa, Giroan etapa, bueltan etapa, aurten Paris Nizan etapa eta itzulian etapa.
Michael Matthews. Eta Milano San Ramon, esan ez bat ere, podiuman izan genuen. Hirugarren egin zuen Milano San Remoko esprinta erabakit zuen Leia Stuart Matthewsek. Etxean irabazi zuen. Pastoraren egin baitzen 2010ko munduko txapelketa Melbournen eta Regan Degenkol eta Finney menderatu zituen. Gaur Bilbon itzuliko etapa irabazi zuen australiarrak. Giro hundi egin zuen, giroan lider izan zen, baita Espainiako bueltan ere maiotarekin ibili zen. Askoz da fronteran etapa irabazi eta jantzi zuen maiota, Valverde eritzen duta. Eta gero 6. etapan da Zubian, Granadan, galdu zuen maiota. Valverde kendu zion. Eman duzu esprinean Horikako Michael Matthews. Garaile sena duen txirrendularitako bada. Esprinterra baino zerbait gehiago da. Hori da. Badira batzuk esprintek peto-petoak. Hau agian ez da Cavendish, Kittel eta hauen mailako esprinterra, baina duen abiadurarako beste doain batzu ditu. Hori da. Ez da haien parekoa, eta haiekin lehiatzen duenean postu hona asko lortuko ditu, baina garaipena nekez, baina haiek atzean gelditzen diren mendateak dauden lekuetan, hau da, haiek atzen gelditzeko moduko mendateak dauden lekuetan, Matthewsek garaipena erraz eta garaipen ugari lor ditzazke, eta gakoa da horren leku. Hor dira, Matthews eta Kwiatkowski, eta begira, urten, Paris-Nizan, hirugarren etapa irabazi eta maiota Kwiatkowskirik kendu zion. Michael Matthewsek, gero biharamunean galdu egin zuen. Proba de Xabureten amaitu zen etapan, Richie Portek irabazi zuen, maiota berriz ere Kwiatkowski jantzi zuen, segundo bategatik. Hemen Bilbon, etapa eta maiota Matthewsentzat. Eta irudietan Guggenheim, arte garaikideko museo handia. Taldeak diseinatua 1987an ireki zituen ateak Guggenheimek. Guggenheim fundatzearen artelanen erakusketak eta erakusketa ibiltariak egiten dira bertan. Epeniozko geruza du eraikinak. Bilbon erabat txertatua dagoen eraikin honek. Gaur egungo Bilboren irudietako bada, ikurretako bada, Guggenheim. Eta biharko etapa hemendik abiatuko da, Guggenheim aldamenetik egin diote Gasteiza joango den etapari bihar. Beste taldetxo bat Bilboko helmuga honetan. Egunak eman dituen irudi batzuk. Eusko ditugu jarraian, Movistarren gidaritza pelotoi buruan, Gorka Izagirrerekin eta Igor Antonekin, Nairo Quintana liderra, Nairo Quintana horren bihurtzeko itzuli irabaztako Kolombiarra da favorito nagusia, pelotoi handia. Horatun da 51 lagun direla urtengo itzuliko pelotoian.
Gangurengo bigarren igoera bitartean Movistar izan da aurrean. Eguneko iesaldian Fraile, Irgi eta Bulgak ibili dira. Gangurengo aurreneko igoerak sakabanatu dirukotea. Gehien iraunduena Kajarrua Lerreako Santurtziarra izan da Omar Fraile. Hemen da Omar. Eta hemen Kiakowski. Samuel Sánchez. Itzuli irabazlea. 2012ko itzuli irabazi zuen, oinatin amaitu zen itzuli irabazi zuen Asturiarrak. Oseileko gizona Lekusinier. Akiatu egin dira. Mugan eroriko txarra izan da, ondori izango diren esprinatarian izan den eroriko horretan Alfontxo aurrera. Hemen da ubera zain, Bai, Fermin. Aurrera, Alfontxo. Gurekin dugu gaurko garailea Michael Matthews. Congratulations, Michael. Thank you very much. This is your second victory in this race. You have won very easy in Bilbao. Yeah. What was the question, sorry? You have won in Bilbao. Very easy in the sprint. The race was really difficult. Some really steep climbs and back-to-back climbs, so it's always difficult. But I had some really good legs in the finish to go into the sprint, and I felt pretty confident in a little bunch like this that I could do a good result. And just started my sprint, and it did end up being enough for the win. And this is your second victory in the season. Yes, I won a stage in Paris-Nice, and now this is my second victory after a bit of a disappointing race in Milan-San Remo. So it's nice to come back to my next race and this beautiful race and win the first stage, and I think take the leader's jersey. So I think we're in for a good week. And tomorrow, Victoria, you won the last year. Yeah, I won in Victoria last year. It's a really nice stage, and it suits me really well. So we'll be there trying to win the stage again for I think it's 4th year running with Orica Green Edge. They've won that stage. So we'll try again tomorrow. Thank you very much. Thank you. Berak esan digunez, oso saio etapa gorretan gora beratsua, eta esprintean irabazi dula, ez da izan hain erraza. Eta esan digunez, Paris izan lortu zuela lehen garaipena, denboraldiko lehen garaipena, eta bihar, galdetu digu, bihar Gasteizera heltzen dela lasterketa, iaz, berak irabazi zuen, eta berak gogoan du iazko garaipena, eta imaginatzen dut, bihar ere saiatuko direla garaipena lortzen Gasteizen. Phil Stevens gogoan izango du, zer esan duen, eta pantzera horrena gaurkoa egin berritugu, eta biharkoak, gaurkoa nahi bezakaxe. Errematatu dute eta biharkoa ikusita gaur Mattheusek nola menderatu dituen gainerakoak, eginda esaterik, eginda dagoela esaterik, dago, baina urratxa hundia eman du. Urratxa ez nolaneko hemen Bilboko esprinean, gurpiletik atera bai ditu aldamenean zituen guztiak Matthewsek. Pelotoiak Bulgak harrapatu duen unea. Hemen Omar Fraile Gangurengo bigarren igoeran harrapatu du pelotoiak. Geizeko aztea harrapatu duen unea hau. Eta Gangurenen bigarren igoeran hemen da Omar Fraile, iesaldian gehien iraunduena, pelotoira, hemen Toni Martin, eta hemen Matthews. Egunari zilloa emanez. Nik uste dut neurri handi batean gidoia goiti bera bete dela. Alde batetik iesaldia sortu denean, iesaldian nortzu sartu diren, eta gero gaurko etapa amaietak Matthewsen moduko garaile bat eskatzen zuen, eta uste dut alderdi hortatik gidoia
aurre ikusita bezala Goiti bera bete. Zalantza genuen, zenbateko pelotu helmu garatuko zen Usabiaga, uste baina handiagoa izan da. Eta horrek erakusten du neurri batean, bigarrengo igoran, zuzenean ere ikusi dugu eta aparteko mugimendurik ez dela izan. Edo izan den mugimendua ez dela favoritu nagusien eskutik etorri. Hortzi dituz, etapako aurreneko 10. Eta Maillota Mathiusek jantziko du. Atzeratzen ari den edo musika entzuten ari gara, podiumeko musika sailkapen nagusian eta sailkapenean izan den ordena berean ageri zaizkigu, goratu hemen ez dela gainsarierik etapa maileretan, ez da tarteko helmugetan ere, etapako denborak dira hor ageri direnak. Eta orantxe podiumean, Mathius 24 urteko australiarra hor da bigarrenez itzuliko podiumean, iaz Gasteizko etapan igo zen podiumera, gaur Bilbon irabazi du. Denboraldiko bigarrena horatu Milano Sanremoko podiumean izan dela urtean 3. Egin eta Kristofekin Azeiru 23 urteko helburuko txapelketak irabazi zuenean, behin numeratu zuen bigarren eta marra Melbourne. Bai, Fermin? Aurrera, Alfonso? Gurekin gaurko protagonizatako bat, Omar Fraile. Bueno, Omar, menudo tapón el que has hecho hoy. Bueno, al final nos hemos metido en la fuga y nada, íbamos rodando y el pelotón cada vez se estaba acercando más. Que Vivier intentado marcar una marcheta, he visto que era más fuerte y bueno, pues al final intentar, ya que el Cofidis sea un poquito más rápido que yo, pues bueno, para no tener problemas poder coger la montaña, las metas volantes. Y digo, bueno, si ahí nos dan un pelín de tregua al pelotón, me deja un poco de tiempo, pues bueno, ya a fuerza, igual podía subir, pero ya una vez que viste estaba por debajo de los 2 minutos, digo, es muy difícil ya las opciones. Así que bueno, disfrutando, por lo menos. Has conseguido el objetivo, ¿no? Has conseguido el objetivo. Sí, al final quería dejarme ver aquí en Bilbao, porque al final estaba en casa, llevaba tiempo intentando que a ver si cogía la fuga, a ver si cogía un maillot aquí en casa con toda mi gente y mira, la verdad que un objetivo cumplido. Lo de hoy nos ha recordado a Lomar de hace 2 años. Sí, estoy en un buen momento de forma y bueno, ahora vamos a recuperar mañana y a ver estos días si se puede buscar una fuga y a ver si llega o algo, veremos a ver. Es que recasco más. Es que recasco a vosotros. Menzu esprina berriz ere. Atzetik aurrera Mathius. Hori da, nahi bezala irabaztea esprina. Bai, Fermin? Ospakizunak behar bezala egiteko denbora hartu. Aurrera, Alfonso? Gurekin dugu Igor Anton, gaur, bueno, zuretzat etapa berezia, Bilbon bukatzen etapa hau, Espainiako itzulean irabazi zuen, bueltan irabazi zuen, gaur ere etxe aurretik pasatu da lasterketa, bueno, berezia, ezta? Oso berezia eta, bueno, oroitzapen oso politak, eta, bueno, gaur ere disfrutatu dut, talde lanan Gorka Izagirrerekin biok batera, eta, bueno, egun polita, gainera eguraldia oso ederra izan da. Gaur lehen kilometrotik erantzukizuna Movistarrek hartu du. Bai, azkenean badakigu, hori, erantziko esuna guri tokatzen zaigula, eta, bueno, gero indarrak ordez datorren etapak oso gogorrak izango dira, eta, bueno, nahi oso ondo dago, eta, bueno, poliki etapa hau pasatu beharko genuen, eta, bueno, ondo pasatu da. Eskerrik asko. Vale. Eta hor da Maillot horiarekin, Mathius.
Horatu urten Paris-Nizan lider izan dela. Iaz Espainiako bueltan lider izan zen, aurrez Italiako Giroan ere bai. Iaz asko lehiatu zuen, Giroa, gero Giro bukatu eta Esloveniako turra egin zuen. Eta han ere zigila utzi zuen, Mathiusek. Hasierako errojupeko irabazita. Eta biharamunean, bigarren amaitu zuen. Eta gero Uztailean entrenatzen ari zela, erori eta ebakia handia izan zuen eskuan 6 puntu emantzizkioten. Turreko talden aurkezpenean parte hartu zuen, baina azkenean Meierrek horrezkatu zuen bera etzelako gauza. Ezken orduan egin zuten aldaketa, bai, aurkezpena eta gero. Horregatik gero sartu zuten Espainiako buelta bere egutegi. Aurkezpena okerez banaiz, 2 egun lehenago. Izen emate gura bintzat 2 egun lehenago izan zen. Ostegunean izan zen. Azterketa larun batean izan zen eta ostegunean egin zuten talde aurkezpena. Horrelako egoeretatik, horrelako putzuetatik petrolioa ateratzen duen txirrendularia da Michael Matthews. Gizon azkarra, baina mendatetan ondo biltzen den gizona. Lehen urtean, Montekasinon irabazi zuen berak, ura bigarren mailako mendatea zen eta han Giroan bigarren mailako mendate baten gainean irabazten den txirrendulariak. Garaipen sorta handia lor lezake horrelako baldintza. Manuel sari da egiten, sari galere, bero elkarrizketa bateko pasarte bat, daukatemen bere itzita bat egitu bere ametxetako lasterketa zein duen. San Remo. Lehen esan dugu gainera, pentsa, podiuna, 3. postuan eta hala eta guztiz, nolabait ere, porrotaren bizipenarekin amaitu zuela podiun hartan esan du, beraz horrek garbi erakusten du, bera gehiago nahi zuela eta bere gustoko lasterketa dela. Lehen Brian Stephens zuen honek entrenatzailea Australiako kirol institutuko teknikaria, nire Stephensen anaia, garrun ezakit. Berakin segitzen duen, ala martxa bat duen, entrenamentuak iratzeko. Puntukako saikapenean ere aurreneko postua Matthews. Eta 5 puntu ditu. Jaun Andreok aurrenagoan, mendiko sari nagusiarekin. Hain zuzen ere, Eusko Jaurlaritzak babesten duen, sari horrekin, Maiotarekin. Jon Redondo, Jakowski izango da. Jaurlaritzako kirole, zuzendaria dagoeneko. Garratzen, txapeldun maiota erantzidarrak. Liderraren elastiko eramategatik, aitzeki hori izan balitz, tira, baina eta podiumean Santurtziarra orain, Omar Fraile. Mendiko maiota jantziko du. Mendiko maiota beti izaten duelako estimazio berezi bat. Arteko muetakoak baino zerbait gehiago. Perfecto, ahí vamos con el aplauso, el ramo de flores y los besos de Mille Yarne, lo conocen bien, el año pasado fue compañero de viaje en cada una de las ceremonias de premiación a lo largo de toda la vuelta. Mendian ondo biltzen diren txirrendulariak, euskaltzaleak, estimatzen ditu. Historiaz, tradizio handia du. Jendeak beti da nahiago izan du, mendatetan ondo biltzen diren txirrendulariak izatea, beste dozen esparrutan nabarmentzen direnak izatea baina. Ume umetatik aztentzei eskatzen umei, ea mendatetan eta zer moduz moldatzen diren, eta ume umetatik izaten diren nengo ibilbidetan, hainko koskazpada nengo mendatea, edo aruntzako mendatetxoa edo muina. Beraz, Euskal Herrik ere gehien bat ateratzen diren txirrendulariak mendatetan eta txukun ibiltzen diren gizonak dira. Gurekin izango ditugu Ierrutasun eta Xabian Luzita zinegoziak. Ordu zen mendiko saikapena. Ja, eroriko irudiak ikusiko ditugu. Bagoa zerriz ere, gaurko protagonizetako batekin. Txalo bero bat ez egingo diogu harrera, zuekin zartziko elmugen liderra, Omar Fraile. Ofizeko bat. Eta Movistarrekoa.
Movistarreko uste dut momentu baten kasko. Movistarrekoa errada, bai, Jose errada da. Eta itxura itxarna honek dauka, konfinisekoak. El aplauso fuerte para Omar Fraile Zorionak. Tarteko elmuetako maiota ere Frailek. Mendiko eramango du berak bihar seguruenik. Tarteko elmuetakoa Berlensek. Eta agurtukoa bihar gehiago, gogoratu Guggenheimgo museoaren parean, Euskal Herriko itzuliko bigarren etapari emango diogu lasera, eta guztiak guztiak zaudetela bertara. Recordamos mañana esa invitación que hacemos extensible a todos y todas. Segunda etapa que tomará la salida junto al Museo Guggenheim, al igual que el hecho también es. Bilboko etapa gutxi dituen sailkapenak dituzue. Están todos invitados a esta salida, que tendrá lugar precisamente a las 12:45 del mediodía. Desde las 11:50 estaremos con la presentación de corredores, control de firmas y todos los protagonistas de esta gran prueba ciclista que estarán a disposición de todos ustedes. Eskerrik asko bihar artean maikaketa berrogeita bostetatik aurrera Guggenheim Museo parean hiri jendetsuena bigarren etapa. Eskerrik asko bihar arte. 50.000 biztanletik gora dauka Bilbo. Eta ziklismoarekin esan dugu, beti izan duela alako lotura berezi bat, aurreneko itzulia Bilbotik abiatu zen 1924 abuztua izan zen. Itzulia hasitzen urtea Bilbon, esaterako, beste. Modu berezian gogoratzen da, Ketilen azken garaipena, Ketila profesionaleko azken garaipena 1979an Bilbon lortu zuen, Euskal Herriko itzulian. Erlokupekoa Gernika eta Bilbo artean egin zuten, eta Pulidorrek irabazi zuen, baina nagusian, Jackson Ketil izan zen irabazi den. Menderatuta. Eta Euskal Herriko itzulian bestea, 1986ko ailegaera Anselmo Fuertek irabazi zuen etapa dugu Bilbon. Ia ikustezagun taldekako sailkapena zertan den, aurreneko etapa honetan, zein den lehen postuan, Ethics Quick Step, bigarren Katusha, hirugarren Orika, laugarren Cofidis eta bosgarren BMC. Eta hau ikusita, biharko etaparen profila erakutsiko dizuegu, biharren da 75 kilometroko etapa dute. Etapa ziren Urduña igoko dute, gero Gesaltza, ondoren San Martin Zar izango da, Zaldiaran, Gasteiz mendatea, eta bukatzeko berriz ere Zaldiaran, hortxe. Zabega, Iesaldia eta ondo bidean esprina, hala? Zalantzarik gabe. Uste dut gaurko gidoia bezain argi dagoela biharkoa. Gaur garbi zegoen Iesaldi izango zela eta ondo bidean behintzat Movistar taldea kontrolatuko zuela, bihar Iesaldi izango da eta aldela gainera Urduña baino lehenago sortuko da. Eta gero kontrolana, gaur Movistarrek egin duen kontrolana bihar egun osoan uste dut Orika Greenwichek egingo duela. Zergatik, alde batetik, Matthews biharko etapa garaipenerako favoritutako badelako eta iazko garaipena berritu lezakelako. Eta horrekin, elastiko horiari eutxiko liakelako, beraz, itzuli honetan, hasiera batean lituzken helburua behintzat, goiti bera beteko lituzke. Ba, Jan Andreok, hementxe utziko dugu gaurko emanaldia, bihar ondo garela arratsaldeko 3 izango dituzue zuzenean, gogoratu biharko etapa Bilbotik Gasteiza joango dela, eta pelotoian lider, Orika Greenwicheko Michael Matthews izango da. Besterik ez, arratsaldeon. Izan ondo!